Kaixo, arratsaldeon, ongi etorriak esan zaitezte Athletic Cluben YouTubeko kanal ofizialera. Gaur San Joan de Espiko, estadi Johan Cruyff zelaitik ari gatzaizkizue zuzenean, gizonezkoen gazteen mailako kopako final laurdenetako kanporaketa eskaintzeko. Zurigorriek, ligako bigarren multzoko liderrek, hirugarren multzoko liderraren kontra jokatuko dute, Futbol Club Barcelonaren kontra alegia, lauko final handirako txartela jokoan delarik. Hola, ¿qué tal? Muy buenas tardes, bienvenidos al canal oficial de YouTube de Athletic Club. Hoy estamos en directo desde el estadio Johan Cruyff de San Joan d'Espí para retransmitirles la eliminatoria de cuartos de final de la Copa Juvenil Masculina. El equipo rojo y blanco es el líder del grupo 2 de la Liga y visita al primer clasificado del grupo 3, el Fútbol Club Barcelona, en un duelo que se prevé vibrante por un billete para la gran final a 4 de este torneo que se disputará el próximo mes de marzo en Villanueva de la Serena, en Badajoz. Zer baino lehen, guazen bitaldeen hasierako amaikakoekin, betiko legez, txekoenarekin hasita, Juliano Hause Beletik, ondorengo amaika jokalariak hautatu ditu, Aron Jakobisbili izango da atezaina, Landry Txepasfarre, Andres Cuenca, Eman Kospo eta Alexander Balton atzeko lauko lerroan eskuinetik eskerrera, erdilari jarriko ditu teknikari brasildarrak Brian Fariñas, Kim Jung-jent eta Pedro Rodríguez egaletan Jan Virgili eta Arnau Pradas, goelegile moduan aurrelari bakarra Hugo Alba izango da. Aulkian teknikariarekin batera Eder Aler, Antonio, Héctor Rangel, Dani Ferrer, Tomás Márquez, Seine Kluivert, Juan Hernández, Adrián Guerrero eta Ibrahim Diarra izango dira. Eta bilbotarren partetik Adrián Esteve entrenatzaileak ondorengo jokalariak hautatu ditu, Simon García izango da atezaina, eskuinetik eskerrera lauko lerroan atzean Oyer Unamuno, Alex Carril, Telmo Zarandona eta Ilias Elarbaui, hiru erdilari izango dira, Ander Espeleta, Egoitz Hernández eta Urko Lizeaga, egaletan Alain Kobos eta Alain Albizu, aurrelari bakar moduan Unak Zurzaiz eta teknikariarekin batera ulkian Iker Pagazartundua, atezain ordezkoa, Diego Tejeda, Suar Berasategi, Asier Torres, Pablo Martínez, Hugo Fernández de Castro, Uri Irizar, Íñigo Sainz de Leziñana eta Sanzi Oyarzabal izango dira. Baja garrantzitsuak ditu talde bizkaitarrak, Manes Lozano golegile nagusia ezin da egon kanporatua izan baizen pasaden kanporaketan, ez da ere Iker Quintero, Espainiako selekzioakin bai dago eta Manasek Iese lesionetuta dago. Eta neurketaren kontaketarekin laguntzeko gurekin estrainekos daukagu Asier Jor, klubeko arraubiko langileak. Eixo Asier, arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon, guztioi. Bueno, zitzaile moduan, zuretzat suposatzen dut gaur egun berezia dela baita ere, partida hau gurekin kontatzea. Bai, oso partidu berezia, partidu polita, jokalarentzako, zailtasuneko testingulua bizi izango dute, baina oso aberasgarria izango da beraien formakuntza prozesuan. Eta nola ikusten duzu partida, orekatua? Bai, ikusten partidu orekatua izango dela, da gure aukerak izango ditugula. Dena prest beraz hemen San Joan d'Espí partida handia bizitzeko, bostak puntuan hemen zuzenean YouTube Atletiken, Barça ateratuko du zelai erditik, hemen irudietan Atletikeko jokalariak, epaile nagusia Sergi Carrero Romera gizon hau da, eta egaletan lagunduta Pau Hortz Roig eta Joel Garriga Alonsorekin. Beraz dena prest, epaileak txistua jodesan, Barçak zelai erditik aterako du eta hortzik ikusten dugu hasi da partida, Atletikek, Adrián Estebek hasier lau atzelari jarri dituela, ezta? Bai, espero genuena, lauko lerroa, da hiru jokalari erdian. Verás, asmatu dugu amaikakoarekin, hemos acertado con el once inicial presentado por Adrián Esteve, el técnico de Almasera de 32 años, el valenciano, que cumple su tercera temporada en el club bilbaíno. Erasoan orain Futbol Club Barcelona etxeko taldea atzetik aurrera egingo du, Juliano Hause Beletiren taldeak, Beleti Barçako mitoa da, 2006ko Championsean gol erabakigarria sartu zuen Brasildarrak, eskuin egalean jokatzen zuen atzelari gisa, Asier, eta historia gen zuen, orain aurkian, baina Barçako jokalari oso garrantzitsua da. Pila bat urte eman ditu futbol profesionalean, Villarrealen, Bartzelonan, da hori. Da pila bat urte eman ditu Bartzan, lehenengo taldean jolasten. Barça talde oso handia da, denok dakigu hori, hirugarren multzoko liderra 52 punturekin,
21 partidaren ostean 16 garaipen, 4 berdinketa eta porrot bakarra darama talde kataluniarrak, 5 puntuko aldea dauka espainolekiko, 8 daramatza 8 gehiago Mallorca baino, 9 damekiko eta 14 Zaragozarekiko, eta txapelketa honetan kopan finale 16-rentan Reala kanporatu zuen 2-1 irabaziz hemen San Joan de Espín, eta baita ere hemen zelai honetan Dame izan zen bere arerioa final sortzienetan, penaltietan lortu zuen aurrera egitea Kataluniako taldeak derbian, bat gelditu ostean, beraz kanporaketa berdinduak izan dira, gurea ere baita hemen bizi izan genuen Deportivo de la Coruñaren aurka, orain dela pare bat aste, beraz txapelketa oso erakargarria bizitzen ari garen ez da. Bai, goi mailako txapelketa da, hemen dauzen jokalariak urte pare barru futbol profesional ikusiko ditugunak, da beraz exigentza handiko neurketak, baina oso politak. Eta beste kanporaketetan denak gaur jokatuko dira, baita ere 4etan hasi da Zaragoza eta Malagaren artekoa, eta Betis eta Atletico de Madriden arteko arantxe kontatuko du Gadi, erasoan Atletik erdirak eta jar dezak, eta lehen kornerra lortu du bere alde Adrian Esteberen taldeak, ondo eskuinegaletik erdirak eta hementxe teknikariei Valentziarra bere jokalariei animoak ematen, lehen kornerra esango du Atletikek bere alde, 2 minutu terdi pasatxo hemen San Joan de Espín, lehen aukera izango dute zurigorriek markagailuan aurre hartzeko, beraz jokaldia kontatuko dugu eta ondoren beste kanporaketei buruz arituko gara eskuinegaletik, 17 zenbaki duna, Alain Arbizu jarriko du motzean, Adi arriskoa on daiteke jaurtik eta urrutitik ondo gelditu du Aron atezainak, Hungariarrak, baina aldaratzea Atletikek jaso du eskerregaletik erasoan, 4 zenbakiarekin Alex Carril, Nafarra, azkenean baloiak ies egin dio, alboko sakea izango du Atletikek, uste dut baietz, azkenean Barsako jokalarian jo duela baloiak, hementxe errepikapena ondo, Aron atezaina baloi hori urruntzeko, eta alaxe da Atletikek zeukan bere alde jabetza, baina azkarre lapurtu dio Barsak baloia, hortxe berreskudatu du jabetza Kim Jun-jenedek atzera, Kataluniarrak atzerago jugatu du eman Kosporekin, atezainak luze, Arone, kalegia, eskerrera zabaldu du jokoa, hortxe huertaldea eman du Pedro Rodríguez Granadarrak, aurrera dator Barça, Adi arriskua onditeke orain, lurrera jauzi da eta epaileak, Sergi Carrero Romerak falta adierazi du, zelai erdian, hortxe errepikapena, falta argia egin dio Egoitz da, uste dut, baietz, Egoitzek falta egin dio, eta Barsak dauka baloia berriz ere jokoan, lehen minutuak, nahiko orekatuak izaten ari dira, ez da, Asier? Bai, hasiera ona eduki izan du taldea, ausarta, goian presionatzen, da ikusi dugu ja minutu hauetan lehenengo aukera gure partez. Hementxe Brian Fariñez baloiarekin 6 zenbakiduna, 2006ko jokalaria, Barsak hainbat ditu azken urteko jokalariak, eta guk aldiz 2008ko nahiko jokalari ditugu 11koan, beraz hori ere nabarmentzekoa da, ez da, Asier? Bai, talde oso gaztea da, Atletiko taldea, gaur 11koan 4 jokalari ditugu, Ilias, Urko Lizeaga, Anderez Peleta da Egoitz, da gero beste 2 jokalari daukagu konbokatorian, Asier Torres da Inigo Zain, da horrek erakusten du Lezaman egiten den lana, da begirune hori epe luzean dagoela jarrita, ez? Bai, 2006ko jokalari gehienak Baskonian daude, 3. mailan, tercera federazione mailan alegia, oso ondo egiten gauza baita ere, Iraia eta Bitxurrekin, hor 3. mailan ia lidergotik oso gertu, liderrari garaituta pasaden astean, lehioari, eta, bueno, oso lan ederra egiten ari da Lezaman, zuk badakizu hortxe ari zara danean egunero, baina baita ere gogoratu 21 urte zazpiko taldea Premier Leaguea jokatzen ari dela, eta datorren astean, 26an, ian eren 26an, alegia datorren asteazkenean, Brightonen aurka jokatuko dituela final laurdenak, eta hementxe ikusiko ditugola zuzenean, beraz, posik egoteko modukoa da, ez da, hori gureana. Beste esperientzia berri bat jokalarintzako, zailtasuneko kontestuan bizializateko, da aukera guzti horiek jokalariek bere osotasunean garatu alizateko, ez? Eta ez ahaztu Bilbao Atletik egiten ari den lanona azken aldian, poste jardunali jarraian goli jaso gabe eta garaipenak lortuz, beraz, dena oso ondo dijoa kluben, bai, da gainera bakarrik emaitzen aldetik, baizik eta
strukturako talde desberdinak erakusten duten itxura, da, bueno, uste dut Lezamako linea horiek oso zuzen daudela jarrita, ez? Eta lente taldeei begira, bai emakumezkoetan eta bai gizonezkoetan, dena oso ondo baita ere, bi taldeak Champions Leagueko postuetan, ezin da zer txarra esan, ez da? Ez, momentu hona da klubarentzako, baina bueno, horrek lan gehiago dakartza, da motivazio gehiago, ez? Baina bai, zuk esan duzun bezala, Mikel, momentu polit bat klubarentzako. Eta dioren errezko egon daiteke, baloia sartu dio Alain Kobosek Unak Zurzaizi, baina ez da iritsi 2007 urtean jaiotako aurrelaria baloi horretara hementxe ikusiko dugu errepikapena, barkatu Egoitz da baloi horretara zioana, eta aurre hartu dio atezainak Ungariarrak Aron Jakobisvili, abizen nahiko saia, baina Budapesten jaiotako atezainak aurre hartu dio, eta baloi hori ondo jaso du. Barsak atzetik hasiko du jokaldia, hementxe Landry Farre, eskuinegaleko atzelariak Jan Virgilirekin jokatu du, berriz ere Farre, ondo presiora Ilias, atzera jokatu du Farrek atezainarekin, baina ies egin dio baloiak, txaloka hemen Adrian Esteve, ondo Ilias baloia berreskuratzeko, alboko sake esango du Atletikek, 7 minutu terdi, bete dira dagoeneko hemen San Joan de Espín, oraindik utxea markagailuan, Futbol Club Barcelona kuts, Atletik Clube kuts, gogoratu, Kopako final laurdenetan gaudela, eta talde irabazleak lauko final handirako txartela lortuko duela, lauko final handia, datorren martxoaren 12tik 16ra jokatuko da Badajozen, Villanueva de la Serenan, eta hurrengo aurkaria Betis edo Atlético de Madrid izango litzateke. Erasora datore Futbol Club Barcelona, Jan Virgili, Vilasar de Mareko jokalariak baloia galdu du hortxe Atletik erasora orain, hementxe da Alain Albizu Ibartarra, barrutik peletaren bila, Gipuzkoarren artean jokatuz atzera Iliasek Jan Virgiliren presiopean atzera jokatu du hortxe Telmo Zarandona, Durangarrak atzerago, hortxe dago Simone García, Koreiako atezainak luze, Simonek ere debuta egin du Baskoniarekin, beraz beste atezain oso on bat daukagu Arrobian, ez da? Bai, etorkizun handiko atezaina da, baldintza oso onak dituena, eta, bueno, bere ibilbidea kluban horrela adierazten du. Baina bai, zuk esan duzun bezala, Mikel, etorkizun handiko atezaina. Erasora beste behin Atletik ondo berreskuratu du jabetza Oieron Amuno golegileak final 8etan, Deporren aurkako partida erabaki zuen bere golak, ea gaur gauza berbera egitea lortzen duen, ezkerretik erasoan orain Atletik, Egoitz Hernández. Oieron Amuno kapitainak Anderez peletarekin jokatu du, atzera orain presari gabe Atletik. Alex Karrilek Kobosen bila, Kobosek barrutik, Urzaiz aurkitu du, Urzaizek ondo hasi du jokaldia atzera jokatuz, baina orain lastima baloia galdu dute zurigorriek, ondo Andres Cuenca, Adamuzeko erdiko atzelariak, Ordobako atzelariak baloia berreskuratu, Sortxe Farre eta Eman Kospo, Suitzarrak berriro, Andres Cuencarekin, eta honek Aron aurkitu du, Atletik ez doa presiora, lasai orain zurigorriak hasier, partia luzea da, oraindik 10 minutu beste egitzea jokatu, eta, bueno, hortxe egon behar gara, ez da? Bai, partio luzea da, baina taldearen hasiera oso ona izan da, ausartak, Bartzelonaren zelaian jolasten, goian presionatzen, da momentuz taldearen itxura oso ona. Erasora dator eskerregaletik orain talde Kataluniarra, hala ere Atletikek baloia berreskuratu du, pena ies egin dio kontrolak Alain Albizuri, berriro Barça erasoran, ointxe Kim Jungenek atzera, hortxe Eman Kospo, Suitzarrak berriro Jungentekin, Farrek eskuinera, hortxe dago Jan Virgili, ondo Ilias berriro, baloia lapurtuz, Ilias badator erasora, oso arriskutsua da jokalari hau, eta erasora sarri igotzen da, hiru zenbakiduna badator eskuinetik orain erasora, Atletik hortxe baita ere Oieron Amuno, arriskua egon daiteke Oierren erdirak, eta ez dago inor bigarren zutoinean, baina jokaldi ederra egin du Atletikek, ondo lapurtuta baloia, beste aldera eraman dute arriskua, eta ez da iritsi inor errematera, baina ondo gaude, ez da? Bai, jokaldi oso ona orain, taldeak egindakoa, lapurketa askar bat, vertikalak izaten, kanpotik ailegatzen, aukera ona, pena bat izan da
amaiera ez aurkitzea, baina taldearen itxura momentuz oso ona. De momento se han disputado 11 minutos de este partido de cuartos de final de la Copa Juvenil sin goles entre Fútbol Club Barcelona y Athletic Club. Inicio prometedor. El Athletic está sin ninguna duda jugando sin complejos en este estadio Johan Cruyff, buscando el pase a la gran Final Four a disputar entre los próximos 12 y 16 de marzo en Villanueva de la Serena en Badajoz. Athletic orain baloia berreskuratu du alboko sakea izango du Ilias Elarbauik, eskerregaletik iruzen bakiduna jarriko du martxan baloia teknikarien aurrean Adrian Esteve eta Juliano Belletti nagusiagoa, Adrian gaztea, Valentziatik etorritakoa, Valentzian, Levanten eta Villarrealen egondakoa, zure lankidea zer esango diguzu bere buruz? Bai, teknikari gaztea, etorkizun handiko teknikaria, bai berak, bere lan talde guztia, urte oso ona egiten ari dutena, da beraien etorkizuna, lehen esan duan bezala, interesgarria. Bai, lehen itzulian klubaren puntuazio honena lortu zuten, azkenean urteetan, beraz hori ere nabarmentzekoa da, ez da, Asier? Bai, taldearen urtea oso ona izaten ari da, beti liga hori oso zaila da, maila handiko taldeak daude, da klubaren, da kasu honetan taldearen inertza oso positiboa da, bai. Falta dirasi du orain epaiak, hemen ikusiko dugu errepikapena, Jan Virgili jaso du Iliasen falta, beraz aukera interesgarria izango du etxeko taldeak, bere alde. Hemen irudietan Jan Virgili eta Arnau Pradas. Kontuan izan behar dugu aurrean talde oso ona daukagula, kalitate handiko jokalariak dituenak, da horrek zailtasun apur bat ematen dio neurketari. Hementxe epailea bake eskearia barruan, oraindik ez dute baloia jarri, ez Janek ez Arnau Pradasek, bake eske esan dugun moduan epailea, Arnau Pradas izango da baloia martxan jarriko duena Maika zenbakiduna, bi jokalari jarri ditugu ezian, Arnau Pradasek besoa gora, erdiraketa eta kanpora. Bai, ondo defenditutako akzioa, talde hau defentsiboki oso solidoa da hala ezagutzen dituzte ligako zenbakiak, ez? Hain ikusten dezakegu beste egoera bat izango dugula, geldikako jokaldietako garrantzia partida hauetan. Korner esango du Barsak, hortxe eskuinegaletik lehen zutoinera eta berriro korner esango du bere alde etxeko taldeak, hementxe zetorren errematera Hugo Alba. Bigarren kornerra jarraian izango du Fútbol Club Barcelonak. Jan Virgili jarriko du martxan baloia, eskuinarekin errematea, berriro baloia kanpora. Beste korner bat izango du Fútbol Club Barcelonak. Bai, lehen esan dugun bezala Mikel defentsiboki talde hau oso solidoa da. Ligan bakarrik 16 gol sartu izan ditu, da horrek erakusten du talde honek dekon sendotasuna, ez? Ondorain Simon taldeari lasaitasun hori ematen. Bai, Simonek orain ondo jaso du baloia, luze jokatu du Alaineko zenbila, hortxe Alain kontraerasoa saiatuz, erdiraketa jar dezake, bigarren zutoinera iritsiko Atletikoko inor ondo jaso du Barsak barkatu, ahotsa pizka bat kaskarra daukagu, baina Barsak berreskuratu du, guk ere ahotsa berreskuratzen dugun. Ezkerregaletik jarriko du Barsak baloia. Aron Ospo eta Aron presiona datorunak Zurzait, ondo gaure punta moduan, punta bakar moduan, una Zurzait bestean ondo aritu zen. Bai, normalean hori da, normalean posizio horretan aurten Manes Lozano jolasten du, gaur ez dago, baina aukera berriak agertzen dira beste jokalari batzuentzako, esperientzia politak,
baldintza ezberdinak emango dira, ez? Baina momentuz taldea lehen esan dugun bezala ondo jarrita zelaian eta sendotasun handiarekin, ez? Da gainera pertsonalitate handiarekin, ez? Orain falta jaso du Barçako erdilariak, Brian Fariñasek, eta mentxe barkatu epailea txartela erakusteko moduan dago bai hortxe, lehen txartela ikusiko du Urko Lizeaga irundarrak. Bai, pena bat da, 14. minutuan txartel hori izatea, baina, bueno, partiduko baldintzak dira, ez? Baloia martxan jarriko du berriro Barçak, oraindik ez da bete lehen estatiaren erdia, goli gabe gaude hemen San Joan Despin, Barçak huts, Atletik huts. Barça erasora, zelai erdian dator, Oriol barkatu Kim Jung-jent, baloia aldatu nahi zuen, ondo itxi diote bidea Atletikeko jokalariek, alboko sakea izango du Landry Fayek, Farrek barkatu, eman Kospo, dator pixkanaka Suitzarra baloiarekin aurrera, mentxe Urko Lizeaga txartela ikusi duen jokalaria irudietan, horrek baldintzatu egingo du agian irundarraren partida, baina bueno, asko geratzen da eta baita ere aldaketak egiteko. Bai, argi dago, lehen esan bezala Mikel, partido luzea da, eta bueno, aukera pila bat emango dira partidan zehar, beraz momentuz lasaitasunez. Erasora dator berriro Barça, eskerre galetik, hementxe Pedro Rodríguez Granadarrak atzera jokatu du, hortxe dago Alexander Balton, Andres Cuencarekin, eman Kospo eta Farre eskuine galetik dator, Jan Virgiliren bila, falta eske zetorren zazpi zemakiduna, ondo aurreratu zaio Ilias, alboko sakea Barçaren alde. Oso ondo taldea momentuz. Eskerrera orain Barça nagusi jabetzan, etxeko taldea, normala denez, hementxe nagusi dira beti hasi ere Kataluniarrak, ez da? Bai, berak, Bartzelonak maila handiko talde bat da, gainera aurrean dekoten eszenarioa, zelai handia, maila handiko jokalariak, baina gureak be maila handiko jokalariak dira, da hala ezagutzen dute, ez? Orain aurreratuta zegoen Alain Kobos, abalea dirazi du, marrazainak beraz baloia Barçarentzat izango da. Bai, partidu polita, bi taldentzako, maila handiko jokalariak, ausartak, bi taldeak, beraz ikusentzule guztientzako partidu oso interesgarria aurrean dekoguna, ez? Bai, ala izaten ari da, sí está siendo el partido muy interesante, pedimos disculpas una vez más por esta pequeña voz que se nos ha fastidiado un poquito, ¿no? Así en estos minutos de la primera mitad, también es lo que tiene, ¿no? Este cambio de tiempo, el invierno, las alergias, que bueno, que nos dificultan un poquito el trabajo, pero intentaremos hacer lo que podamos. Sí, seguro. En esta época del año, bueno, son circunstancias que pasan, pero bueno, seguro que el espectáculo que estamos viendo es capaz de solucionar todos esos inconvenientes. Lo importante es esto, lo que estamos viendo, y de momento estamos viendo un Athletic muy sólido y valiente, ¿no? Sí, un equipo muy valiente, con mucha personalidad. Bueno, lo contamos enseguida, cae al suelo Jaume Virgili, no hay penalti a instancias del árbitro, ez du penalti adirazi epaiak, loia Barçak mantentzen du eskuinagaletik, hortxe arriskua on daiteke, erdirak eta jarri du Farrek, eta ondo itxidio bidea Iliasek, alboko sakea izango du Barçak bere alde, hementxe errepikapena, area barrura zetorren Jane Virgili, baina ondo lapurtu dio baloia Iliasek, garbi, baloia ikutu du, eta horretik jauzi da. Defentsuki akzio oso ona Ilias egindakoa. Orain presioara datore Alain Albizu, Aronek jaso du atesainak baloia eta atzetik hasiko du jokaldia Barçak, hementxe eman Kospo, Suitzarrak aurrera, hortxe Farre, baina ondo berriro partida handia egiten ari da Ilias Elarbaui, baloia kanpora bidali du beste behin 3 zenbakidunak, betza mantenduko du Barçak, hementxe Brian Fariñas, Andres Cuenca barrutik, Pedro Rodríguez bila, aldaratzea, Brian berak jaso du, urrera jauzida 6 zenbakiduna, ez da faltareik egona epaiaren aburuz, berriro erasora Barça, hementxe Kim Jung-jent, Kospo eta Farre,
Barre eta Kospo. Itzarrak Andres Cuenca aurkitu du, zai erdian, hementxe. Kim Jung-jent. Brian Fariñas. Fariñasek eskuinera. Eraso datore Jan Virgili, ondo egin dio izkin bere aurrean zegoen atzelariari. Alderatzea Kim Jung-jente jaso du, atzerago hortxe Kospo. Kospo eta Virgili. Virgili katzera. Hortxe Jung-jent. Jung-jent eta Pedro, berriro Jung-jent, arriskua egon daiteke. Barça ukitu eta ukitu, orain jaurtik eta egingo du, luzea, kanpora. Baina hasi da Barça nagusitzen, ezta? Bai, beraiek egindako lehen jabetza luzea, beraiek azkenean posizio jolas horretan oso indartsuak dira, teknikoki jokalari oso onak dituzte, baloiari abiadura handia ematen diotena, eta normala da, bueno, partiduan zehar, fase desberdinak egotea, eta momentu horretan taldeak normalean erakusten duen sendotasun hori erakutsi behar du, ez? Berriro erasora datore Barça, lehen zatiko erdia bete da dagoeneko hementxe San Joan Despin, oraindik goli gabe, baina pizkanaka esaten ari garen moduan Barça jabetzan nagusi, berriro erasora dator Juliano Beletiren taldea eskuinagaletik hementxe Jan Virgili eta Jung-jent eta Virgili arrisko egon daiteke baloia penalti puntura dator, errematera zetorren Pedro, baina aurre hartu diote Atletikeko jokalariek eta ondo berreskuratu dute jabetza. Adrian Esteberen mutilek ala ere oraintxe ez daukate ideia garbirik, baloia luze bidali dute eta berriro Barçarentzat izango da. 23. minutua betetzik gertu gaude, golik gabe esan dugun moduan hemen Estadi Johan Cruyff zelaian. Barça Atletikek utz, Jan Virgili, direk eta jardezake Kataluniarra penalti puntura ondo. Agertu da bigarren zutoinan, Oier Unamuno, kapitaina arriskua aldentzeko, baina berriro Barçak jasoko du baloia, eta badirudi hasier hala izango dela datozen minutuetan, nagusi orain garbi eta garbi etxeko taldea, ezta. Bai, esan dugun bezala, partiduan zehar, da gu suposatzen genuen bezala, fase ezberdinak egongo dira, hasieran nagusi Atletik, eta orain aurkariaren maila ikusita, normala da momentu batzuetan beraiek. Barkatu, jaurtik eta egin du Brian Fariñasek eta zuzenean kanpora joan zaio errematea 6 zenbakidunari, hala ere ondo agerian usten ari da etxeko taldea, minutu hauetan zehar nagusi dela partidan, ezta? Bai, azkenengo minutu hauetan beraiek jabetzaren, baloiaren jabetza edukitzen ari dira, posesio luzeagoak, baina momentu hauetan taldeak sufritzen jakin behar du, da talde honek pertsonalitate hori badauka ere, ez? Atletik hori ekidin nahi du, el Atletik quiere responder al dominio de momento notable del Barça en estos últimos minutos. El Atletik consigue por lo menos recuperar la posesión en esta jugada, lo hace Oyer Unamuno, el capitán, que se quita la pelota de encima, no quiere problemas. El de Mujica, aunque ahora recupera el Barça de nuevo ese Farré hacia Virgili que se viene hacia dentro. Traza la diagonal el 7 buscando algún aliado, levanta la cabeza, viene hasta dentro pero le roban la pelota. Atletik que lapurtu du jabetza dator orain Contreras, ora eskergaletik arriskua egon daiteke Alain Kobos, kamisatetik tiraka Farré eta Kobos azkenean falta adierazi du epaiak, Alain Kobosi falta adierazi dio Arrigorriagako erasoko jokalariari, baloia Barçarentzat izango da. Gutxienez irten gara pizkan atzetik, ez da, Esier? Bai, esan dugun bezala, beraiek izango dute baloi jabetza luzeak, taldeak baloia berreskuratzen duenean, lasaitasun hori eduki behar du, da gero gainera aldenean profunditate hori atakatu behar du, ez? Impresioa datore, jende gehiagorekin Adrian Estebek zuzentzen duen taldea, ala ere Barça kondo atera du baloia erasora, orain luze jokatuz eskerregalean, ondo alderatzea ala ere Atletikek eta arriskua egon daiteke orain jokaldi honetan, hementxe lortu du baloia berreskuratzea Unaek Zurzaitek, baina ondo hartu dio aurre Alexander Dimitri Balton Baiek Alain Albizuri, baloia kanpora bidaliz, orduan alboko sake esango du Atletikek hemen irudietan Oyer Unamuno kapitaina golegilea izan zen azken kanporaketan, baita ere golak lortu ditu ligan, minutu gehien daramatzan jokalaria da
taldetik, beraz jokalari garrantzitsua da talde honetan, ez da, Bai, lider bat da Oier Unamunok, taldean dekon garrantza osandia da, bai jolasean, bai aldagelan, da mai handiko jokalaria da Oier, ez? Beste falta bat eta beste txartel bat erakutsiko du epaileak, hementxe irudietan Guerrero Romera, txartel horia erakutsi dio Iliasi, beraz bigarren jokalaria daukagu txartelarekin, Urko Lizeaga eta orain Ilias, honek ere baldintzatu dezake partida, ez da? Bai, argi dago, beraiek kanpotik jokalari trebeak dituzte, azkarrak, da, bueno, txartel hori bat izan da, Ilias, pizkat kondizionatuta dago arlo horretan, baina, bueno, hau oso luzea da. La falta que puede ser también peligrosa, suben al remate hasta 5 jugadores del FC Barcelona a la frontal del área, se dispone a lanzar el balón, creo que es Arnau Pradas, uno de los goleadores del conjunto culé, 8 dianas en lo que llevamos de temporada, un equipo también que está presente en la UEFA Youth League, que jugará los octavos de final el próximo 4 de marzo ante el Aston Villa, viene de eliminar en los penaltis al Dinamo de Zagreb. Aquí vemos a Arnau Pradas, el balón al segundo palo, el centro que es peligroso, llegaba al remate desde segunda línea, despeja no obstante la zaga del Athletic, quiere salir a la contra pero con muy poquitos efectivos el equipo de Adrián Esteve, recupera el Barça, lo hace desde el costado izquierdo, venía a esa labor defensiva Alexander Balton, juega Cospo Barrutik, Junjenten Villa, berriro eman Cospo, Suitzarrak, eskuinera zabaldu du jokoa, hortxe dago Landry, Txepas, Farre Barrutik, berriro orain presioa ona da, ezpeletarena, ala ere ondo, atera du baloia atzera, Brian Fariñasek, atzerago hortxe dago Aron, atezainak, Andres Kuenkarekin, Barsak, ez du baloia aurrera oso luze botatzen, ez da, atzetik azten du jokaldia, iabetik. Argi dekote, haien esentxa da ez, atxetik baloia ateratzea, baloiteran mekanismo zonak dituzte, posizio jolas horretan oso indartsuak dira. Adi, barkatu hasier, baloia galdu dugu eta hemen erdiraketa, ondo Simon García erdiraketa jarri du Arnau Pradasek, atzetik aurrera zetorren errematera taldekide bat, baina ondo atezain Nafarra, baloia jasotzeko jarraitu zen. Bai, hori, esaten ari genuna ez, beraiek identitate oso finkoa dekote ez, Bartxako estrukturako talde guztiak edo gehienak identitate... Bai, barkatu, berriro berreskuratu du baloia Barsak, hortxe akatxe egin du defentsan, baina ez du asmatu Kim Junjente gizon honek eta berriro Simon ondo adi atepean baloia jasotzeko hemen ikusiko dugu errepikapenakin Junjenten jokaldia, bizikleta egin du Telmo Zarandonaren aurrean, baina Durangarrak ondo itxi dio atea eta Simonek arazorik gabe jaso du baloia. Bai, momentuz esan duguna ez, suposatzen genuna, partidu horrekatua, Atletiken hasiera oso ona izan da, pizkanaka Bartxak bere kalitatea agerian uzten du, baloi jabetza luzeekin, taldeak defentsiboki oso indartsua da momentuz, aukera garbirik gabe ez, bi aldeetan. Lehen ordu erdia betiko da urki hemen San Joan Despin, Estadi Johan Cruyff zelaian, oraindik goli gabe, baina Atletik pizkanaka minutuak aurrera doazen enean, hobetzen ari da, naiz eta sufritzen ari den, logikoa denez, hemen zelai handia eta oso zaila da, hemen Barça Atletikek jokatzen du, baita ere emakumezkoen taldeak, beraz baita ere, mutilentzat esperientzia aberasgarria, ez da, hemen jokatzea. Bai, formokontxari buruz egiten dugunean, eduki behar dugu jokalarien itxura da identitate hori, ez? Hau zailtasun handiko testingurua da, baina oso aberasgarria jokalarientzako da... Adi, barkatu orain erasora dator Atletik, arrisku egon daiteke, ez du asmatu, Nasur Zaizek, hortxe zetorren Albizuren bila, baina azkenean Goitz Hernandez ere etorri da erasora, baina
aurre hartu diote Barsako atzelariek, baina hortxe gonda aukera, hor baloia posizio arriskutsu batean berreskuratu dugu, eta jokaldi hauetako batean agian gola etorri daiteke, ezta? Pena bat izan da azkenengo ikutu horretan ez asmatzea, baina ondo dago taldeak lapurtzen duenean, ateratzeko aukera horiek izatea, da ere ofentsiboki amenaza hori izatea, ez? Bai, ikusten ari garen moduan, Egoitz Hernandez puntardi lanetan ari da, ez? Pizka bate aurreratu dagoa, Ezpeleta eta Urko hortxe daude Euskarri lan moduan, eta hementxe Egoitz Emeretziarekin hementxe ikusten dugu aldean. Pizka bate aurrelari ez, baina puntardi modu lanak egiten ditu, hemen Deporren orka Euskarria izan zen, eta gaur pizka bat aurrera xeago jokatzen ari da, ezta? Bai, nobedade hori, Euskarri lanetan Ander Ezpeleta da Urko Lizeaga aurki ditzakegu, da Egoitz beraien aurretik, hori, dinamitasun horrekin, ez? Orain falta izango du arriskutsua bere alde Barsak, hementxe irudietan Hugo Alba, 8 gol daramatza Trelen Alicanten jaiotako aurrelariak, golegile nagusia da taldean, eta falta zuzenean bota dezake, 9 zenbakidunak, esian 4 jokalari beste bate lurrean, hortxe Hugo Alba kapitaina, epaiak txistua, jotzeko esperoan, 32 minutu jokatu dira dagoeneko, eskuinez joko du luze Hugo Albak, zuzenean kanpora, teko sakea izango du Simon Garziak, Atletiken alde. Orain partidaren erritmoa mantxotu da, mentxe ikusiko dugu errepikapena, la repetición del disparo desviado del delantero alicantino, del conjunto de este hombre, de Juliano House Belletti, el brasileño de 48 años, un histórico lateral diestro. Hablábamos al inicio de su peso en el club, le dio una Champions nada más y nada menos en 2006, ahora lo contamos porque viene el Barça al ataque, estaba adelantado claramente Hugo Alba, fuera de juego, Jokos Campos egoen Hugo Alba, beraz baloia Atletiki dagokio, Juliano Bellettiren inguruan ari ginen berbetan, lehen denboraldia hemen Barsako gazteen mailako lehen taldearekin, Rafa Márquezen laguntzailea izan zen Barça Atletiken, Barça ben, eta jokalari historikoa Barsarentzat, Champions eman zion Arsenalen aurka 2006an, baina baita ere esan dugun moduan, Villarrealen, Chelsean, Brasilgo futbolean aritutakoa, beraz mitoa da futbolean Belletti. Eta hauek, jokalari hauek, agian ere mitoak esan daitezke etorkizunan, eta hori da polita, ez? Mito batek beste mito batzuei entrenatzea. Bai, hori da kartza... Balizko mitoak izan daitezke, oso gazteak dira. Bueno, hori da kartza formakuntzako prozesuak da formakuntza futbola, ez? Gaur hemen ikusten ari ditugun jokalariak, ez ere guretzat espero dezagun atletikoak, urte pare batzuk, ojala eta zaman bezen ikustea, ez? Hori da azkenengoan gure helburua. Eta mitoi buruz hitz egiten mitoekin jarraituz, gaur beste mito batek, gero arte esan digu, oraindik 3 hilabete falta zaizkigu, berarekin gozatzeko, baina Oskar de Marcosek gaur gure kanal ofizialetan adierazi duenez, baita gero prentsaurrekoa eman du, denboraldi amaieran futbol profesionaletik erretiro hartuko duela, beraz beste mito bat, ez? Oskar de Marcos 16 urtez hemen klubean gurekin, Iker Muniain berdin duzuen 560 partidarekin pasaden igandean, ez dago hitzik, ez? Oskar zer den asaltzeko, ez da? Bai, hemendik Oskar zoriontzea, berak izandako karreagatik, zuk esan duzun bezala, Mikel, mito bat, klubean, profesional itxela, kirolarloan kristo mailak emandakoa, da, ezin dugu ahaztu, oraindik berak esan duen bezala, asko geratzen da, denboraldi ilusionantea, da oraindik aurretik partidu garrantzitsuak bizi behar izan ditu, ez? Eudadi, barkatu, orain jaurtiketa egin du Barsak, ondo, ATP-an Simon García, baloi hori gelditzeko, aukera izan du Barsak, markagaiun aurrea hartzeko hementxe irudietan jokaldiko protagonistas banabil oker Virgili da oraintxe esken egaletik aritzen dena, posizioak aldatu dituzte Virgilik eta Arnau Pradasek askotan gertatzen da hori, ez? Bate hasten da eskuinetik, gero eskerrera,
talde guztietan, Bai. Etxe bakarrik, baina hori izan normala da, futbolean. Bai, gainera talde hau ikusita, teknikoki oso jokalari onak, trebeak, bi perfietan jolas ditzaketenak, bai hanka naturalean, hanka aldatutan, eta bueno, errekurtso desberdinak dituztenak, eta behintzat hala ikusi dezakegu, ez? Giro Barça erasora orain atzera egin du Andres Cuenca, Karonen bila. Atezainak Brian Fariñasekin, Beni Karloko erdilariak atzera berriro atezainarekin. Bueltardi emane, Kospo berriro atezainarekin jokatu, Hungariarrak eskerrez orain luze joko du, Atletiken presioa ona da, baina Barçak ondo atera du. Baloia atzetik aurrera, adi orain baloia eskuratzetik gertu izan da Unak Zurzait, baina ondo atera du jokoa Barçak, orain eskuinera eginez, hortxe dator Kim Jung-jen, baina ondo hartu dio aurre Telmo Zarandonak, alboko sakea izango du Barçak bere alde. Sereniko erdilariak Kim Jung-jentek lortu du baloia mantentzea, hortxe Farre eta Kim atzera Kospo suitzarrak, Andres Cuencarekin, Espainiako selekzioarekin aritzen da maiz, Kordobako erdiko atzelaria, eskerrera zabaldu dute baloia orain Baltonen bila, Ingalaterran jaiotako jokalariak ez du kontrola jaso, baina hala ere baloia Barçarentzat izango da, hementxe Kospok eskuinera badator erasora Arnau Pradas, Manresako hegalekoak barrura, Fariñas eta Farre eta Pradasek bueltardi eman eta berriro Farreri bueltatu dio baloia, Farrek atzerago, hortxe dago eman Kospo suitzarrak buru altxatu eta Cuenca aurkitu du, Barçako jokalari guztiak, Arerioaren zelaian, Atletikeko guztiak, defentsa lanetan, hori baita ere, txalotzeko da, ez da, aurreko jokalariek egiten duten defentsako lana, bai bi alainek eta bai Unaksek, defentsako lan handia. Talde osoa, esfortzuetan oso generosuak dira, eskuzabalak, lehen esan dugun bezala, Mikel, partiu luzea da, partiu berberan fase desberdinak daude, da honetan orain Atletik ondo. Bai, orain ondo arriskua egon daiteke erdirak eta jarri du Iliasek, oso luzea zetorren baloia, baina ondo lortu du mantentzea barruan eta gola! Gol! Unak Zurzaizen gola Atletik aurretik jartzeko! 39. minutuan! 10 segundu agertu da, ondo egin dio izkin, aurrean zeukan atzelariari, eta ez du barkatu, eskerrez, lehen egiteko! Atletiken gola! Unak Zurzaizez hartu du! 39. minutuan! Futbol Club Barcelona kuts! Atletik Clube back se adelanta al Atletik, marca Unak Zurzaiz! Asier York, qué bien viene este gol justo antes del descanso, qué listo ha estado Unak Zurzaiz, muy buena acción del 10 y qué bien define para poner por delante al Athletic en un momento, pues yo creo que inmejorable, ¿no? Porque estábamos sufriendo y ahora el escenario cambia completamente. Por completo, sí, justo veníamos comentando, Mikel, que dentro de un mismo partido se están produciendo como casi siempre distintos mini partidos, tras un muy buen inicio del equipo ha habido una fase donde le ha tocado saber sufrir, un equipo que desde lo defensivo también es muy sólido, y ya veníamos comentando que esa sensación en los últimos minutos estaba cambiando, que estábamos amenazando más, y prueba de ello ha sido el gol que acabamos de anotar, ¿no? Es el noveno tanto para Unak Zurzaiz, esta temporada lleva 8 ligas, se estrena en Copa, el delantero hoy del conjunto Surigorri, que bueno, pues que estaba haciendo un buen partido. El otro día también salió en la segunda parte y fue, yo creo que revulsivo en el triunfo ante el Deportivo de La Coruña, y hoy de momento también decisivo erabakigarria da jokalari hau, oso kalitate handikoa gaur, bajak ditugu garrantzitsuak, Quintero, Manase eta Manes Lozano, baina bueno, daudenak ere ondo egiten ari. Taldeak maila handiko jokalariak ditu, errekurtso askorekin, teknikoki onak, azkarrak, da hori da talde honen indarra, ez? Era da mota askotako perfilak dituela, da horrek aberazgarria da taldearentzat, ez? Barçak golari erantzuna eman nahi dio, badator erasora orain eman Kospo erdiko atzelaria, hiru zenbakiduna, baloia mantentzea lortu du
mutilpuska da, kospo hau, baro geitamar baino gehiago dituela dirudi, eta ondo igo da erasora, falta egin diotela ematen du, baina jokalari puska ez da. Jokalari ona, fizikoki oso indartsua, askarra, teknikoki Bartzelonako defentsak normalak izaten diren bezala ona, beraz jokalari oso interesgarria ez. Malta jarriko du martxan berriro Arnau Pradasek Manresakoak, baloia penalti puntura dator, buruka da atzetik aurrera egin du Barsako jokalari batek, baina ondo agertu da Alex Carril, Nafarra baloia urruntzeko, arriskua urruntzeko, eta jabetza mantenduko duela dirudi Barsak, ez dakigu nondik atera den baloia mentxe ikusiko dugu, alboko sakea izango du txeko taldeak, eta mentxe zuzenekora itzuldi gara, Aron Jakobisvili, Hungariarrak, jaso du baloia, lehen zatiaren ondarrean gaude, gogoratu Atletik aurretik dela markagailuan, Unak Zurzaizek lortu du gola, 39. minutuan, sekulako altxorra daukagu, mantendu egin behar da hemendik bukaerara, baina oraindik asko falta da, eta partidak itxura ona daukala ere Barsak erantzuna eman nahi dio, hementxe eskerregaletik erasora, Fariñas eta Pedro Granadarrak ondo egin dio izkin bi jokalariri, eta hortxe Arnau area barruan, Arnauren eskerka da ondo urrundu dute Elmok, ala ere berriro erasora Barça orain azken minutu hauetan berdinketaren bila, ies egin dio kontrolak Landry Farreri, alboko sakea izango du Atletik Klubek, hemen irudietan baitare Atletikeko saletuak, zurigorriak beti, hementxe gurekin, berdin da, gazten maila, kadeteak, emakumezko lehen taldea San Mamesen, berdin da. Atletik zaleak, edo non. Taldearen eta klubaren identitatea da horrek erakusten du klubu honek dekon indarra da garrantzia ez. Beti edozein lekutan, han egongo dira Atletik zale. Hori da gure altxorre nagusiena esan dezakegu. Bai, hala da, Mikel. Barça erasora zelai erdian lehen zatiko 2 minutu besterik ez dira falta, atxeden aldira iristeko, erasora Barça, berdinketaren bila, Farre eta Arnau Pradasek baloia barrutik sartu dio Brian Fariñasia, arriskua egon daiteke penalti puntura jarri du erdiraketa, ondo Atletikeko atzelariak Alex Carril alegia, arriskua urruntzeko, baina berriro eskerretik dator erasora Barça, ondo egin dio izkin Jan Birgilik, erdiraketa jardezake, azkenean eskuinera zabaldu du baloia, hortxe dator Landry Farrek eskuinerago hortxe dago Arnau Pradasek bat bikoa egingo du, ez azkenean barrurantz egin du, atzera jokatu du hortxe Brian Fariñas, jaurtik eta saiatu du Benikarloko erdirariak, ondo orain Atletiken arresia, arriskua aldentzeko sufritu egingo du, asko falta da, baina ondo, ari gara defentsan danetan. Partidun zehar esan dugun bezala, Mikel, beraiek kalitate handiko jokalariak dituzte, baloiari abiadura handia ematen diote, bai kanpotik, bai barrutik, orain ikustezakegu nola egaleko jokalariak barruko jokoan agertzen diren. Bai, kontuz hor baloia galdu du posizio arriskutsu batean, Barça erasora, azken minutuan berdinketaren bila barrutik baloia adi, hortxe penalti puntuan irriste egin du kanpora egin du errematea, Pedro Rodríguez puntardiak, Ojigares Granadako puntardiak, beraz, mentxe izan du aukera, etxeko taldeak, hemen ikusiko dugu errepikapena, jokaldia ona izan da, jokalari askoren artean, eta azkenean Pedro Rodríguezen errematea irriste egin du, eskerrak, eta ez du errematea eroso egin, kanpora bidali du, ez dakit Pelmoke baloia ikutu duen, hori ez du ala dierazi epaileak, hobeto guretzako, ateko sake izango da, baina badirudi, Telmo kortxe pixka bat ikutu duela baloia, ala ere guretzat da jabetza, eta azken segunduetan gaude, epaileak partida luzatzen duen ala da, 2 minutu gehiago jokatuko dira. Lehen zati honetan beraz, 47. arte, iritsiko gara, Barsako 2 minutu gehiago ditu, aldagelera, markagailua, orekatua, eramateko, Mentxe Aron, Jakobisvili atezaina, luzea ondo orain Atletik baloia berreskuratzeko hortxe da eskuine galean, ala ere askara gertu da Alexander Dimitri Balton baie, baloi hori berreskuratzeko hortxe Oyer Unamuno defentsa lanetan, Oyerren erdiraketa ona izan daiteke, ondo jaso du ala ere
Arone Jakobisvili atezainak. Eta eskuarekin jokaldi hasiko du hungariarrak. Eman Kosporekin, Kospo eta Brian Fariñas. Riro Kospo, suitzarrak atzera. Hungariarrarekin. Presiora datore Alain Albizu. Baita ere Alain Kobos, hementxe irudietan 23 zenbaki duna, ondo, ia baloia berreskuratu du. Eta azkenean Farrek aurrera egin du, falta egin dio Arrigorriagako aurrelariak Farreri. Eta azken jabetza izango du etxeko taldeak, baina ondo, jokaldia geldituz, amaituz, eta az daitezela denek bakoitza bere tokian dagoela. Gurpenean gaude ja, garrantzitsua da, beraiek aukerak orain ez izatea, ez? Eta ondo gaude horre, defentsa lanetan ondo ezpeleta, baloi hori aldentzeko azkena izango du Barsak, 30 segundu besterik ez dira falta atxeden aldira iristeko, eta Atletikek abantaia mantendu nahi du, aldagetara joan baino lehen hortxe Brian Fariñas jaurtiketa egingo du Valentziarrak, zuzenean kanpora, ateko sakea izango du Atletikek, eta hemen amaitu daiteke lehen zatia, laburpen txiki bat egingo dugu Asier York. Ondo, ez da, Atletikek bere aukera baliatu du, nagusi izan da Barça, bai baloi jabetzan eta bai aukeretan, baina bueno, utxeta bat goaz aldagelera. Bai, partian zehar, lehenengo zati honetan zehar, fase desberdinak bizi izan ditugu, ez, ausarta, atera inda taldeak, identitatearekin, pertsonalitate handiarekin, normala denez, beraiek kalitate handiko jokalaria dituzte, nagusiak izan diren uneak izan dira, baina taldeak sufritu egin du momentu horietan, defentsiboki talde oso solida da gurea, da momentuz emaitza ezin hobea, ez? Se retiran los 22 protagonistas a la zona de los vestuarios. Nosotros también que nos vamos a tomar un pequeño respiro con la buena noticia de ese gol de Unas Urzaiz en el minuto 39, que nos da ventaja de momento en este partido de cuartos de final de la Copa Juvenil, buscando la clasificación para la Gran Final Four del próximo mes de marzo. Gukere atxeden hartuko dugu, hemen gogoratu San Joan de Espin, Atletik aurretik dela markagailuan, Futbol Club Barcelona Kuts, Atletikek bat, Unas Urzaizek egin du gola, berea da gatoz, bigarren satiaren kontaketarekin, gero arte. Para rendir al máximo hace falta un buen descanso. Suite Deluxe, el descanso es nuestro. Suite Deluxe, colaborador oficial del Athletic. Siempre hay un lugar y un momento, un viaje y una historia que contar. Todas se parecen, pero nuestra historia es diferente. El lugar es Bilbao, una ciudad de Euskal Herria al sur de Francia y al norte de España, pero conectada a las Islas Británicas. El contexto: el desarrollo industrial al calor de la minería y la siderurgia. El Athletic Club se fundó en 1898. En aquel tiempo, los clubes representaban a ciudades, fábricas, universidades, a sindicatos, todos contra todos y cada cual con lo suyo. Con el paso del tiempo, ningún club de élite terminó jugando únicamente con futbolistas de su lugar de pertenencia. ¿Ninguno? Si nuestra historia es distinta es gracias a la gente. Personas que decidimos que el Athletic siguiera fiel a su esencia. Y te preguntarás, ¿por qué competir únicamente con futbolistas de la tierra que representas? Porque el Athletic tiene razones que la razón ignora. Un sentimiento que transmitimos como una filosofía de vida. Una forma de que alguien que te quiera te diga: eres diferente, pero no estás solo. Formas parte de una comunidad. Cree en ti. Confía en el fuego que llevas dentro. Que tu emoción se transforme en una mentalidad de hierro. Que tu corazón guíe tu voluntad de acero. Solo así serás, como nosotros, único en el mundo.
con San Mamés, con nuestra gente. Felicidades, último derbi de esta temporada. Bada ere paroiera hirugarren postu horretan joatea eta bueno, hurrengo partidua Real Madrid kontra hemen ere izango da, partidu oso polita izango da eta bueno, ere izango dugu aukera hirugarren postu hori mantentzeko. Somos de Palamós, de Girona, de la Costa Brava. Bueno, nos gusta el fútbol y siempre hemos dicho que cuando hemos visto este estadio por televisión hemos dicho aquí tenemos que venir a ver el fútbol. El ambiente maravilloso que se ve siempre y a disfrutar de buen fútbol.
ilusio handiakin, ez? Azkenean nire familia hemengoa da, Bilbokoa, aitaren familia, eta egia esan betianik atletik zaleak izan gara, eta bueno, ilusio handiarekin, ez? Azkenean naiz inoiz egon, hemen San Mamés berrian, zugarria da, bai. Eske Bilbokoa dira, hemen San Adrianen bizi izan dira bizi guztia, eta nire aitite Indautxuko presidente izan zen baita ere, eta 40 urtez baino gehiago bazkide, eta bueno, betianik etxean atletik zaleak, eta bueno, azkenean gure bai, ez? Eta bueno, gaur ilusio handiarekin, familia guztia, eta nire bai. Irazten duten, suerta ematen dioan taldeari, eta denok disfrutatzen dugu. Bueltan gara San Joan de Espiko Estadi Johan Cruyff zelaitik, bigarren zatia martxan dugu. Barça eta Atletik Norma Jonor gehiago, gazteen mailako kopako finale laurdenetan, lauko finalerako txartelaren bila. Gogoratu Atletik aurretik dela marka joan lehen zatian Unai Zurzaizek sartutako golari esker. Recordamos que Atletik está por delante en el marcador en estos cuartos de final de la Copa del Rey Juvenil. El tanto marcado por Unai Zurzaizek que da de momento un tesoro importantísimo al conjunto que dirige Adrián Esteve, que busca el segundo. Atención, hay peligro, el balón al que no llega, estaba adelantado Alain Albizu, así lo indica
el asistente de Sergi Carrero Romera, Joel Garriga Alonso, aurreratuta zegoen Alain Albizu Ibartarra, epaileak ala adierazi du, ondo atera da bigarren zatira Atletik, badirudi Asier Jorkez dela aldaketarik izan atsedenaldian, beraz 22 protagonistak berberak dira, ezta? Bai, hasieran esan dugun bezala, partido luzea izango da, bigarren zati honetan, nekeak ageriko dira, bi taldeetan, baina bueno, Atleti eskuzabal erakusten ari da, oso ondo laguntzetan, oso ondo esfortzutan, normala izango denez, partxak momentu batzuetan nagusi izango da, taldeak sufritu behar izango du, baina hori askundaren da formakuntzaren parte da, ez? Bai, eta hala gelditzen ari da agerian hemen San Joan de Espin, Estadi Johan Cruyff zelai handi honetan eta bigarrenan bila datorunak surta izaldi arrisku egon daiteke, korrer esango du Atletikek bigarrena partidan lehena, bigarren zati honetan ondo aurrelari bilbotarra erasoan gola lortu du eta arriskua etengabe sortu hementxe ikusiko dugu errepikapena, ondo egin du aurrera 10 zenbakidunak eta azken unean Andres Cuenca Damuzeko erdiko atzelariak baloia kornerra bidaliko du, kornerra martxan jartzeko Alain Albizu Eibartarra prest, bigarren zatiko bigarren minutua beteta dagoeneko, hasi da atzera kontaketa, agian goizegi da ordulariari begiratzeko, baina bueno, hortxe gaude, ez? Minutua gutxiago eta beste bat, eta horrela mantentzen dugun maitza. Taldea lehen zatian gertatu den bezala ausart atera egin da, nahiz eta markagailua guralde egon taldeak bigarrenaren bila atera egin da horrek erakusten du talde honek dekon personalitatea, ez? Orain alboko sakea izango du bere alde Atletikek, Oyer Unamunok eskuinetik jarri du martxan, orain Atletik ausart bigarren zatiaren hasieran, barkamena eskatzen dizuegu, seinalea galdu dugulako, beraz berehala itzuliko gara, momentuz pixka bate hitz egingo dugu taldeari buruz, ezta, taldea ere ondo ari da ligan, ezta Asier, lidergoan 50 punturekin, bi partida bakarrik galdu ditu denboraldi osoan zehar, lehen itzuli ederra osatu zuen taldeak, eta kopan ere aurrera, beraz urte bikaina, ezta? Bai, taldeak lidertzan, gainera nabarmenduta, baina, lehen esan dugun bezala, nahiz eta emaitzak hori defendatu, gainera taldearen itxura da jokoa, osona da, zendu gaztu begirunea epe luzean jarri behar dugula, helburua jokalariak lehenengo taldera heltza dela, ez? Da prozesu horretan taldeak finko agertzen da, ez? Eskudotu ditugu irudiak, beste behin barkamena eskatzen dizuegu minutu honengatik, erasoan orain Barça eskuinegaletik, bitartean baita ere beste kanporaketak nola doazen esango dugu, Betisek 3, Atletico de Madrilek 2, oraindik jokoan, eta baita ere Zaragozak 2, Malagak 1, beraz partida berdinduak, oraintxe kontatuko dugu, jortiketa eta gola. Gola sartu Hugo Albak, berdinketa erdietsi du Barçako kapitainak, 50. Minutuan, hementxe gola ospatzen, 9 zenbakiduna, empata el Barça en el 50 de partido, 5 de la segunda mitad, se equilibra la balanza merced al gol del capitán de Hugo Alba, bueno, tanto para el ariete alicantino, que lo celebra, establece la igualada. Vamos a ver enseguida la acción repetida y la buena acción de Jan Virgili, le deja el balón en el punto de penalti, da el pasito hacia atrás y no perdona con la derecha, imparable. Así era una pena, ¿no? Porque estábamos bien, pero bueno, sabíamos que iba a ser largo y de momento pues todo sigue, las espadas siguen en todo lo alto, ¿no? Ha sido una pena con el inicio de la segunda parte que había hecho el equipo, con la personalidad que había salido, el encajar ese empate tan... Y ojo que viene el segundo y ahí llega el segundo, qué pena, 2 goles consecutivos, vuelve a marcar el Fútbol Club Barcelona, bigarrena a Ryan Ortudu Barça, Prieta Bat Jarrida, en un abrir y cerrar de ojos, qué pena, se nos ha escapado la ventaja que teníamos en Xpass. Es una cosa que, bueno, que suele pasar, ¿no? Pero que da mucha rabia, estábamos 0-1 y nos vemos 2-1 ahora en el marcador. Bieta Bat Gaude orain marca Gaiuan,
gola lortu du Barsak, ez banabilok ere Arnau Pradas, Manresako aurrelaria izan da golegilea, hementxe gola ospatuz, baita ere Hugo Albarekin, jarraian ikusiko dugu errepikapena, baina bai Arnau Pradas izan dela, baita ere 9. gola beretzat, jokaldi ona, ondo egin dio Iskin Iliasi eta eskerrez, Zutoinaren ondoan jarri du baloia, baita ere geldi ezin. Bai, pena bat izan da, esan dugun bezala, taldearen hasiera ona izan da bigarren zati honetan, baina bueno, jarraian 2 gol sartu inditu Bartsak, jokaldi beraiek bakigu, kalitate handiko jokalariak direla, jokaldi oso ona egin du. Da bueno, bigarren zati osoa geratzen da orain taldeak pausu bat horre eman behar du, da bueno, beste testuinguru bat agertzen da aukera polita buelta emateko, ez? Bai, orain Barça aurretik da markagailuan, 2-1 gogoratu buelta eman diola partida irauli duela Juliano Beletiren taldeak, baina Atletikek minutu asko ditu aurretik, berriro berdinketa, denbila joateko, hala ere Barçak berreskuratu du jabetza, atzera, Farre eta Arone atezaina, luze jo du Hungariarrak eskuinez, ondo hartu dio aurre Alex Carrilek, erekin zegoen jokalariari, berriro Nafarrak, Naxe Urtaizen bila, Zait golegileak eskerrera, badator erasora baita ere Ilias, hortxe alain Kobos, Iliasen bila, Kobosek ez du aurkitu bere taldekidea ala ere hortxe ondo, Unax Urzaiz defentsa lanetan baloia berreskuratzeko Ezpeleta eta Ilias adi erresku egon daiteke Iliasen erdirak eta penalti puntura hortxe zetorren, errematearen bila, Unax Urzaiz ondo aldendu dute arriskua, Barsako atzelariek, orain eroso etxekoak markagailuan aurretik, baina bueno, gu ere bagoaz aurrera. Aquí no se rinde nadie, ¿no? Esto es el Athletic y vamos a pelear hasta el final. Teníamos ventaja, ahora estamos por detrás, pero bueno, aquí hemos demostrado que el equipo sigue vivo, sí, y queda mucho, ¿no? Así sí, de hecho la respuesta del equipo está siendo muy buena. No es fácil cuando te ves por delante del marcador encajar 2 goles de manera tan seguida y ser capaz de dar un pasito hacia adelante y de tratar de ir de la manera más rápida posible en busca de ese empate, ¿no? En esta jugada que intentaba el balón en largo Urko Liceaga para Alain Albizu, se anticipó la zaga culé, que quiere salir desde abajo con la pelota controlada, recibe Kim Jung-jen, el jugador catalán la pierde, recupera el Athletic, puede haber peligro, es Alain Albizu, Leibarres, que abre hacia la izquierda para la aparición de su tocayo Alain Kobos. Está marchando un pelín la señal, lo que dificulta también que el transcurso de la narración y también del disfrute de los espectadores sea el idóneo. Reiteramos nuestras disculpas, pero es lo que podemos ofrecerles e intentamos hacer lo mejor posible. Aquí está el Athletic en ataque por el lado izquierdo, vuelve a la carga el conjunto de Adrián Esteve, aunque ahora estaba adelantado el jugador Eibarrés Alain Albizu. Será balón fuera de juego para el conjunto culé. Baloia berreskuratu du etxeko taldeak. Jokoz kanpoko adierazi du Marrasainak, eta bi aldaketa prestatzen ari da Adrián Esteve, mentxe irudietan 21 zenbakiarekin, Uri Izar, eta besteaz dugu ondo ikusi, baina segidan kontatuko dugu. Hugo zela uste dut, Hugo Fernández dela uste dut. Castro, beraz, aldaketa bikoitza egingo du Adrián Esteve, erreakzioaren bila, zerbait aldatu nahi du teknikari Valentziarrak, aurki egingo du aldaketa, oraindik baloia martxan, hementxe Unai Urzaiz, Urko Liceagaren bila, ze uste duzu, nor aldatuko duela, aldaketa aurre ikusten duzu, Asier? Bueno, suposa dezakegu aurreko posizioetan Adrián Seoser mugitu nahi duela, gainera nabari denez, erritmo handiko partida, nekeak lehen esan dugun bezala ageriko dira, da, bueno, revulsibo bila, pizkat emaitzari buelta emateko, ez? Enseguida conoceremos cuál es la decisión del técnico valenciano. De momento ataca de nuevo el Barça, lo hace por el costado izquierdo. Se incorpora al ataque Farré, juega Pradas para Pedro. El andaluz que la pierde, recupera el Athletic. Erasora orain talde zurigorria, baina ez dago inor erasoan. Beraz, kanpora zuzen irtengo da baloia eta orain badirudi aldaketak etorriko direla. 55. minutuan, bigarren zatiko 10. alegia. Hogeiarekin Hugo eta 21arekin Ur, 14arekin bere tokia utziko dio Urko Liceagak.
Bai, baldintzatuta urko lehenengo zatitik. Txartelarekin eta baita Alain Kobos, 23ekin, beraz aldaketa bikoitza, el doble cambio, se marchan Alain Kobos y Urko Liceaga, entran al terreno de juego Hugo Fernández de Castro y Ur Irizar. ¿Cómo valoran los cambios, Asier? Bien, Hugo seguramente salga por fuera en ese perfil izquierdo, un chico con un cambio de ritmo interesante, con desborde. Y el cambio de Ur en detrimento de Urko, un cambio valiente que muestra un cambio con una vertiente muy ofensiva y que muestra que el equipo va por el partido. Si surten el efecto deseado, de momento el Athletic está por detrás en el marcador, son 11 ya de la segunda mitad. Fútbol Club Barcelona 2, Athletic Club 1 en un abrir y cerrar de ojos. Punto dirigido desde el banquillo por Giuliano Hausbelletti, que le ha dado la vuelta al encuentro, pero como decimos queda muchísimo y lo va a buscar el Athletic, no se rinde nadie. La falta favorable al conjunto Zurigorri, falta izango du bereal de Athletic, que mentxe martxan jartzeko prest Alain Albizu Ibartarra hemen irudietan Ur Irizar. Jokalari bigarren zatian sartutako jokalaria, Alain Albizuke besoa Joan Despiko zerura, baloia penalti puntura datora di arriskua egon daiteke bi jokalari lurrera, epaia hortxe zetorren baina ez du azkenean zera adierazi, arriskua dago oraindik eta marrazainak banderatxoa altzatu du, beraz baloia Barsari dagokio. Hortxe zetorren korrika epaia eta momentu batez penaltia izango zela pentsatu du, baina bueno, goraipatzeko berriz ere taldeak emandako erantzuna, emozionalki ez da erraza. Bueno, ez dakit hor zeo zer egon den, lurrera jauzi dira Oyer Unamuno eta Kim Jung-jen. Zaila da. Baina bueno, zerbait egon da, ez dakit zer, baina hor zerbait gertatu da. Zaila da paien lana. Baina, bueno, esan dugun bezala, goraipatzeko taldeak emandako erantzuna. Bai, ausartak, partidaren bila, emozionalki ez da erraza markagailuan aurretiz zaudenean, da minutu batean, buelta ematen dizutenean, erantzun hori ematea, da ea taldeak erdinketako gola hori lortu aldezaken, ez? Badatorera soraren Hugo katzera, arriskua egon daiteke Ur Irizarren erdirak eta ez egon inor eta zuzenean ATP-an Aronek jaso du baloia. Hementxe Hungariarrak eskuarekin zabaldu du jokoa eskerrera hortxe, jaso du jabetza Jane Virgilik, Villasar Demarreko erasoko jokalariak atzera, luze jo dute orain Hugo Albaren bila, kapitainak ez du kontrola egitea lortu eta beste kapitainak buruz, Oyer Unamuno galegia mentxe gizon ikusten dugun gizona, kanpora bidali du baloia, hainbat jokalari beroketa lanetan, garren zatian zehar zehariatzeko prest, edo prestatzen, hortxe Andres Cuenca, Kordobako erdiko atzelariak, atzerago hortxe Aron Jakovic Bili, berriro Andres Cuenca jaso du baloia, atzetik aurrera Barça, baina ondo aurre hartu dio Alex Carrilek ere arerioari, kanpora bidali, salboko sakea, Fútbol Club Barcelonaren alde, mentxe Brian Fariñas, Benicarlo Kordilariak, eskuinera zabaldu du jokoa, diarrizko egon daiteke, ziztu bizian dator erasora, Arnau Pradas bieta batekoa sartu duenak, hala ere ondo itxi diote bidea, Atletikeko jokalariek Unak Zurzaiz, taldekiaren bila, baina ez du Ur Irizarrekin elkalurreltu hortxe Barça berriro erasora, Pedro Rodríguez, Granadarrak, Brian Fariñas aurkitu du, dator erasora Landry Txepas Farré eta Arnau Pradas eta Jung-jen berriro Farré, Barça eroso, nagusi, jabetzan, markagailuan, baina ondo presioan Atletik eta baloi arriskutsuak gainera berreskuratuta askotan. Bai, ausarta taldea, aurrerantz defendatzen, arriskuak hartzen, baina bueno, partidaren bila asaltzen ari da taldea, ez? Orain beste corner bat izango du bere alde Barçak, barkamena eskatu Arnau Pradas, como estábamos comentando, el peligro que tiene ser valiente es que dejas espacios atrás y que, bueno, sí, puede llegar el empate o puede llegar el 3-1. Sí, está claro. Sí que sería no determinante, pero una losa difícil de superar. Claro que una desventaja a estas alturas y con el desgaste que está conllevando el partido de 2 goles es una brecha importante, pero bueno, es otra muestra más de la personalidad de
del equipo, de la identidad que tiene este club, de ser valientes, de tratar de defender hacia adelante, asumiendo riesgos, sabiendo que hay muchos metros a la espalda de esa línea defensiva, pero yendo a por el partido en todo momento, ¿no? Badatore partidaren bila, berdinketaren bila Atletik Ezkergaletik orain Hugo Fernández de Castro, ondo Alain Albizu Ibartarra barrutik, zelai erdian Unak Zurzaizen bila, ondo eraman du baloia aurrelariak, baina azkenean kontrolak ies egin dio, eta Oriole Jungentek jaso du baloia atzera Andres Cuenca eta Eman Kospo berriro Cuenca eskerrera zabaldu du baloia, hortxe dago Alexander Balton eta Virgili iskin egin nahi dio Oierun Amun hori, barrura egin du zazpizen bakidunak, Pedrorekin, berriro Balton, erdirek eta jardezak are hartzera, ondo Atletikeko atzelariak arriskua urrunduz, berriro aldaratzea, Alain Albizurentzat, goitzekin jokatu nahi zuen, azkenean aurrea hartu dio Eman Kospok, Brian Fariña, eta Kim Jungent, Andres Cuenca, berriro Kim Jungent, badator erdirari Kataluniarra. Bai, aldaketa txiki bat ikus dezakegu aldaketekin ez, egoitz pizkat atxeratuta, Anderez Peletaren ondoan, da ur beraien aurretik. Eta berriro erasora Barça, orain argi eta garbi nagusi jabetzan, Juliano Jaus Beletiren taldea, eskuinegaletik beste behin Arnau Pradasek farre aurkitu du atzerago hortxe Brian Fariñas, Fariñasek bueltardia eman, buru altxatu eta aukera onenaren bila, eskuinera egin du hortxe be Arnau Pradasek iskin egin nahi zion Iliasi, ondo defentsa lanetan Hugo, ala ere alderatzea Jungente jaso du, Farrek ez du kontrola egitea lortu eta orain kontraera zoro dator Hugo bera, atzera Albizu, falta egin diote Hugo Fernández de Castrori Zaratamon 2006 urtean jaiotako jokalariari, aloia Atletik entzat izango da, Hortxalain Albizu, Telmo Zarandona eta Alex Carrilek Oierun Amun aurkitu du erasora dator, gure kapitaina, ala ere aurre hartu diote Jan Virgilik alegia, aloia berreskuratzeko Eman Kospo Suitzarra, zelai erdian, presiora dator Unai Zurzait, baita ere laguntzan puntardien lanetan Uri Irizar, Kim Jungent, atzera, Sereniko erdilariak, Farre aurkitu du, berriro Fariñas eta Jungent, orain Barça ukituz dauka inolako presarik etxeko taldeak, normala denez, eta hala izango dela dirudi, ez da, amaiera arte. Beraentzako gainera une motz batean baldintzak nabari aldatu egin dira, ez? Beraiek atxetik ikusi egin dira, markagailuan, da minutu batean buelta eman diote, eta baldintzak desberdinak dira, beraiek posizio jolas horretan oso indartsuak diren jokalariek dira, teknikoki oso onak, baloia mugituko dutenak, eta bueno, Atletik itxura ona ematen, ausarta izaten, eta berdinketaren gola bilatzen, ez? Bai, eta horra dator Atletik Ezkerregaletik abiarrezku gondaiteke, erdirak eta ona zen egoitzena, Unak Zurzaizen bila, baina aurre hartu diote atzelariek, eta di orain arriskua Barçarentzat da, ondo Simon areatikat, baloi hori kanpora bidaltzeko, hortxe segotorren kapitaina Hugo Alba, alboko sakea izango dute etxekoek, askar jarri du martxan Hugo Albak berak, Jan Virgiliren bila eskuinez jo dezake urrutitik, eta kanpora zuzenean zazpi zenbaki duranen saiakera, ateko sakea izango du, gizon honek Simone Garziak, baita ere Adi Nafarra, areatik askar irten da, hori ere atesainak registro hori ere dominatzea interesgarria da, ez da, irten askar, goitik, areatik. Bai, da lehen esan dugun bezala, Atletik arriskuak hartzen, partidaren bila, lauko lerro hori oso aurreratuta, normala denez, beraien bizkarrean metro asko dituzte, baina bueno, bi zentralak oso fizikoki oso indartsuak dira, da askarrak, da defendateko. Bai, barkatu hasier, badator berriro erasora, ondo jarri du erdirak eta Iliasek lehen zutoinera, eta baita ere ondo gizon hau Ingalaterran jaiotako Alexander Dimitri Balton Baie, arriskua aldentzeko kornerra izango du Atletikek, esbanabil oker bidaramatza bigarren zati honetan, alabiak Alain Albizuk jarri ditu martxan, orain motzean jokatu du Ibartarrak,
estrategia jokaldia egiteaen saiatuz, hortz zetorren errematera atzetik aurrera Oier Unamuno, ez du bere egitasmoa lortu, baitere handik zegoen Alex Carril eta kontraerasoa egin nahi du orain Jan Virgili Kadia arriskua egon daiteke, area barrura dator zazpiza emakiduna, ondo itxi diote bidea Atletikeko atzelariek, Telmo Zarandonaren jokaldi ona defentsan, eta gainera falta egin gabe baloia lapurtu, eta Simone García jaso du. Bai, nabarmentasun handia erakusten Telmo jokaldi horretan, esen erraza, jokalari askarra Bartzelonakoa, baina defentsiboki oso ondo egon da Telmo jokaldi horretan. Poniendo su ley el zaguero de Durango, demostrando buena colocación y firmeza en el eje de la zaga. El central vizcaíno busca el Athletic el empate, lo tiene de momento complicado, pero aquí nada y es imposible. Estamos en directo en el canal oficial de YouTube del Athletic Club, 6:21 minutos de la tarde, minuto 66 de partido. Recuerden, Fútbol Club Barcelona 2, Athletic Club 1. Vemos la acción anterior repetida, que bien ha estado el central vizcaíno, listo, sin cometer falta, además marcando territorio, ¿no? Aquí mando yo y tú para atrás. Sí, un retorno muy bueno el realizado tanto por Telmo como por Egoitz, que podemos apreciar en esa imagen, demostrando que físicamente son chicos fuertes y una acción defensiva de mucho valor. El saque de banda ahora corresponde al Fútbol Club Barcelona, baloiaren jabetza, etxekoentzat da, hementxe Brian Fariñas, Benikarroko erdilariak iskin egin dio Ander Ezpeletari, bere jaurtik eta are hartzetik Telmo Zarandonaren oinan jo eta berriro korner izango dute Kataluniarrek bere alde. Eskuinegaletik bigarren zatiaren erdia beteko denean eta bi aldaketa egingo ditu Juliano Hausbeletik, 16arekin eta 18arekin zerairatuko dira Tomás Marqués eta Juan Hernández. Eta ez banabil oker, Brian Fariñas joango da 6arekin. Bai, hori da. Eta aian orden bigarren jokalaria, marrarekin Pedro Rodríguez, beraz aldaketa bikoitza, bi erdilari kendu, eta bi erdilari barrura, Tomás Marqués, Bartzelonan jaiotakoa, 2006 urtean, eta Juan Hernández, Teruelekoa, Aragoikoa, Espainiako selekzioarekin ere aritzen dena, beraz beste bi jokalari on zelaidatu ditu Beletik. Bai, beraiek esan dugun bezala, kalitate handiko jokalariak dituzte, partidaren ritmoa oso altua da nekeak ageriko dira bi taldeetan, da momentu hauetan finko egoteko momentua da, ez? Kornerra jarri dute martxan lehen zutoinera, basetorren errematera eman Kospo, baita ere Farre, aldaratzea jaso dute Barsakoek, Andres Cuenca kalegia, berriro arriskua, baloia area barruan, area hartzetik saiatu du jaurtik eta Kim Jungentek, aldaratzea berriro sortzi zenbakidunaren zat da, eskerrez joko du orain luze, maika zenbakidunak, Arnau Pradasek, zuzenean kanpora, teko sakea Atletiken alde, luze jodu orain Simon Garziak, eskerregaletik badator erasora Atletik, hortxe Uririzar, buelta erdia eman, du Bilbotarrak eta atzera hortxe dago Telmo Zarandona eta Egoitz Hernández, Egoitzek eskerrera zabaldu du baloia. Orain lasai Atletik baloia ukituz ez dago presarik, kakotxen artean, oraindik 20 minutu ditugu aurretik, beraz abaguneak izango ditugula ziur nago. Horren bila Atletik, Ezpeleta eta Albizuk unak Zurzaiza aurkitu du, Albizu orain eskuinegaletik dator, atzetik obrera zetorren erasora Atletik, baina ondo adi ibili dira Barsako atzelariak, arriskua urruntzeko hementxe irudietan eman Kospo suitzarrak, baloia kanpora bidali du Oier Unamuno eta Uririzar, Irizarrek Urzaiza aurkitu nahi zuen, baina dut elkar ulertu, eta mantxo jaso du baloia Arone, Jakobisbili atesainak, eman Kospo, suitzarrak Ungariarrarekin, bat herrialdeetako jokalariak dituzte etxekoek, hori ere nabarmentzekoa da, gu etxeko jendearekin lehiatzen gara, eta Barsak munduko jokalari onenak eskuratzeko aukera dauka, ezta? Hori da gure nortasuna, eta errespetutzekoa da beraiena ere, baina hori ere esan behar da. Bai, noski, baina zuk esan duzun bezala, Mikel, gure nortasuna da indarra ematen diguna, ez? Eta hala, izaten jarraituko du, beti, hementxe Barsa erasora, Jan Virgili, irugarren bila, eskuinez, ondo Simon García tepean,
baloi hori jasotzeko. En 2 tiempos atrapó el guardameta navarro. La tentativa de Jane Virgili, aquí vemos la acción repetida. Jugador también interesante que hace esta jugada, la hemos visto varias veces. El disparo era bueno, pero estaba bien colocado el navarro, que sin problemas embolsó la pelota y ahora sale la contra el Athletic buscando el empate. Atención, puede haber peligro. El centro quiere ponerlo desde el costado izquierdo. Creo que es Urizar el balón que va al primer palo. El portero que lo atrapa sin ningún problema. Baloia jaso du atezain hungariarrak, Aronek. Baina berriro Athletic erasora, berdinketaren bila. Orain baloia lurrean jarri du Aronek. Segundutxo batzuk kaltzeko hori ere normala da, hasiko dira pizkanaka hori denbora galtzen, lurrera botatzen, eta horako gauzatxoak ez zaizki gustatzen, baina normala dira baita ere. Normala da, gainera esan dugun bezala, erritmo handiko partida, nekeak ageriko dira, da beraiek be lasaitasuna bilatuko dute, ez? Da pizkat dena baretxea, da erritmo pizkat jeistea, ez? Erasora Futbol Club Barcelona, hemen Alexander Baltonek zelaia nire erdiko marra gurutzatu eta barrutik Bana Biloker, Juan Hernández Teruelgo aurrelaria bilatu nahi zuen kontra erasora dator orain Uririzar, 21 zenbakiduna eskuinegaletik, badator Oyer Unamuno baita ere, erdiraketa jarri du Alainen bila, Alainek kontrola egin du, postlaga nahi zion baloia Unaxi, Unaxek areatik irten eta berriro Ibartarrari bueltatu dio baloia, erdiraketa jardezake amazazpi zenbakidunak, ala ere ritmoa mantxotu eta Uririzarrekin jokatu du badator area barrura, 21 zenbakiduna Uririzar, azkenean ez du bere aurkaria gainditzea lortu eta Barsak lortu du jabetza berreskutatzea, orain Jane Virgili erasora eskerregaletik baloia luzea da eta arriskua egon daiteke Barça bibiren kontra are hartzean jaurtiketa kanpora bidali du Arnau Pradasek, kontra eraso bikaina egin du Juliano Jaus Beletiren taldeak, baina ez du asmatu errematean Arnau Pradasek, ateko sakea hemen ikusiko dugu errepikapena, buena contra del conjunto culé, aprovechando los espacios, sorprendiendo, era el riesgo que pues, sí, evidentemente estamos asumiendo, esta vez no acertado, pero la jugada ha sido muy buena. Sí, como bien has comentado Miquel, el Atleti está yendo en busca del partido, generando situaciones de superioridad en esas transiciones cuando es capaz de recuperar y lógicamente pues asumiendo riesgos ante un equipo que tiene jugadores de mucha calidad y cuando asumes esos riesgos pues sabes que puedes encajar, pero yendo a por el partido y yendo a por ese gol del empate, ¿no? Y el guión va a ser prácticamente idéntico en estos poco más de 15 minutos que queda, último tramo del encuentro, que hoy vemos a Adrián Esteve, también al técnico brasileño, a Juliano Belletti, los dos de pie, con los brazos cruzados y dando constantemente indicaciones, bi teknikaria que lasai antza dute, baina hori barrutik doa, ez ziur urduri daudela. Atletikek berdinketa nahi du, Juliano Belletik garaipena pixka bat bideratzea, beraz aulkitik ere, zu arrobian aritzen zara hasier, ulertuko dituzu hoien jarrerak, ez da urduri daude. Zurazki barrutik urduritasun hori agertzen dela, baina bueno, formakuntzan gaude, azkenengo etapetan, baina itxura be garrantzitsua da, ez? Eta gainera Atletiken egonda itxura hori ematea oso garrantzitsua, ez? Barsak berresuratu du baloia, hortxe zegoen Alain Albizu arriskua sortzeko nahian, baina askari dira atzelariak, Tomas Marquese alegia, arriskua urruntzeko eta gainera jokaldia eskuine galera bideratuz, hortxe dator erasora Juan Hernández. Juan Hernándezek barrutik Hugo Alba aurkitu du, Hugo Alba baloi eske barkatu Oriol Junjenta area barrura, aldaratzea jasoko du Barsak, erdiraketa jar dezake eta korner izango du berriro eskuine galetik etxeko taldeak. Azken ordu laurdena jokatuko da hemen San Joan de Espín, gogoratu Barça aurretik dela 2-1, baina Atletikek ez du bere azken hitza esan hemen ikusiko dugu errepikapena, Kim Jungent eta Juan Hernándezen arteko jokaldia, azkenean Arnau Pradasen erdiraketak Alex Carrilen gorputzean jo eta korner esango du etxeko taldeak.
Dator, berriro Arnau Pradas, baloia lehen zutoinera dator, ondo ezpeleta buruz, arriskua aldentzeko Kim Jungent eta Pradas, berriro erdiraketa jartzeko, Presman resako aurrelaria, berriro Jungentekin, ala ere lurrera jauzi, ez ere egon epaiaren aburuz, eta ondo ezpeleta, baloia ateraz, Hugo Fernández de Castro, hortxe barrutik Egoitz Hernández, badator, erdilaria, aurrera, zelai erdian, oraintxe joko aldatuz eskuinera, ona izan daiteke hau, badator erasora baita ere Oyer Unamuno, eta Hugo Fernández, hementxe zegoen barkatu, gara ondo egon jokaldian, baina arriskua zegoen, eta kornerra izango du Atletik bere alde, azkenean bere posizioak aldatu dituzte jokaldi honetan Uririzarrek eta Hugo Fernández de Castro, hementxe Hugo erasoan, Oyer Unamunoren erdiraketa ona izan da, eta ez du asmatu errematean Unak Zurzaizek, ala ere ez zuen erasorik nahi Suitzarrak eman Kospok eta zuzenean kanpora bidali du baloia, beste aldaketa bat egin du Adrian Estebek, Pablo Martínez zelairatu da, beraz beste aldaketa bat atzeko aldean, Pablo Iliasen ordez, eskerreko atzelariak endu du baita ere txartela zeukana, eta Pablo Martínez baita ere galean jokatu dezakena, baina erdiko atzelaria da, baina jokaldi hauetarako garrantzitsua. Ez da horrentxe kontatuko dugu behar zetuen jan, dator errematea, eta langara bidali du bere burukada Atletikek, haze pena, Pablo Martínez berak lehen jokaldian, buruz errematea, langara bidali du, hementxe ikusiko dugu errepikapena, ona izan da, kornerren jaurtiketa, eta bigarren zutoinan iritsi, hortxe, ia, bereatean sartu du gola Barsak, azkenean Andres Cuenca eta Karrilen arteko leian, ia Kordobako erdiko atzelariak sartu du bereatean, orain ateko sakea izango du Barça, qué pena, el gol que ha estado cerquísima en esa pelea entre los dorsales número 4, entre Andrés Cuenca y Alex Carril, el remate del cordobés que se ha ido al larguero. Bueno, así también podía haber llegado el gol, que sí, cerquita, así está mostrando muy sólido el Atleti en esas situaciones de balón parado, tanto en lo defensivo como en lo ofensivo, y una pena estas dos últimas situaciones que ha tenido el equipo, que han podido perfectamente valer ese empate, ¿no? Sigue, vuelve a la carga el Atleti, que no se rinde para nada, lo va a seguir intentando hasta el final, hasta que quede una mínima gota de sudor. La dejará aquí en San Joan Despí, en el estadio Johan Cruyff, con queda el Barça. Ahora busca el tercero, fuera. El disparo de Jan Virgili, que buscaba dejar encarrilado su triunfo. Jaurtiketa egin du eskuinarekin Kataluniarrak, zuzenean kanpora. Ateko sakea askar jarri du martxan Simon García, que hemen alain Albizu barrutik Uririzar aurkitu nahi zuen, azkenean Barsak lapurtu diote baloia, eta badirudi aldaketa taktiko bat egin duela, ez da Adrian Estebek 3 erdiko atzelari jarri dituela, eta orain bai bi egalekoak luze metroekin, Oyer Unamuno eta ez dakit bestaldean Ur izango da, edo ikusiko dugu, edo Hugo izan daiteke, egon daitezke bai. Baloren sarrerarekin, maila handiko hiru zentral jolasten orain Atletiken, da ikusiko dugu taldeak nola aldatuko duen egoera hori, ez? Badator erasora orain Ander Ezpeleta eta Uririzar, eskerretik dator 21 zenbakiduna Alain Albizuren bila, orain erasora dator Atletik, adi arrisku egon daiteke, itxi egingo diote bidea Egoitz Hernandezi, berriro atzera Uririzar, esbanabiloker, ondo, berriro Egoitz Hernandezekin, eta falta azkenean ez aurreratuta zegoen, jokoz kanpokoa adierazi du Marsainak, Paul Hortz, Roitxek, beraz, baloia, Barsari dagokio hemen azken jokaldiaren errepikapena, ez du asmatu bere jaurtiketan Jan Virgilik, 3 gol daramatzan jokalariak, zuzenean sarera baina kanpotik bidali du baloia, eta beste aldaketa bat egingo du Atletikek, Santi Oiarkabale zerairatuko da, ez, 26 zenbakiduna, bai hortxe zegoen, prest, oraindik ez, baina hortxe dago Josu Larrazabal delegatuarekin, oraindik ez du aldaketa egin Adrian Estebek,
preparado el cambio. Veíamos a Santi Oyarzábal, el exjugador del Hernani, nacido en 2007 también, que alterna el primer equipo juvenil con el segundo. Baina txartu hau zenbakiak, Asier Torres da aterako dena 26 zenbakiarekin, 2008 urtean jaiotako jokalaria. Baita ere betaldeko jokalaria, biak alabiak, eta hementxe bai, Asier Torres amabiarekin. Hori da, nik uste dut erratu direla kamiseta jartzean. Hori da, eta Alain Albizuke utziko dio lekua 10 minutu. Egingo ditu beraz Asier Torrek, jokalari interesgarria da, betaldeko fitxa daukana. Baita ere 2008 urteko jokalaria eta goiko postuetan aritzen dena, Asier? Normalean kanpoti jolasten duen jokalaria, oso azkarra, oso trebea, da aldaketa interesgarria. Da uste dut, azkenean taldeak formakuntzan ez dituela aldaketarik egin, eta Telmo pasa da eskerreko aldera, da Pablo egongo da defensa zentral bezala aleskarrilekin. Pues con estos protagonistas nos vamos a ir hasta el final. Tenemos 9 minutos, más lo que decida añadir el colegiado, el catalán Sergi Carrero Romera, para buscar el empate y por qué no la victoria. Antes de llegar al 90 lo va a intentar el Athletic, que es Hugo Fernández de Castro quien pelea por esa pelota que finalmente sale del rectángulo de juego. Será saque de puerta para el Barça. Se queda ahora en evidentes gestos de dolor Landry Farré, jugador que también ha asomado por el filial del FC Barcelona, el Barça Athletic, equipo que comparte categoría en la primera federación con el Bilbao Athletic y que también va a hacer un cambio. El juvenil en este caso se marcha con el dorsal número 9, el goleador, el autor del empate a 1, Hugo Alba, dejando su lugar a Shane Kluivert, el hijo del mítico Patrick Kluivert, jugador del Barça, también hermano del jugador que está en la Premier, a las órdenes de Andoni Iraola en el Bournemouth, un jugador también interesante, ¿no? Las sagas de los futbolistas es algo curioso, ¿no? Asier, que si te apellidas como un jugador, pues tienes más opciones, parece, ¿no? Yo no tengo muchas posibilidades de jugar, eso parece, lo estamos viendo aquí con la saga del pequeño de los Kluivert, que al igual que algún hermano suyo se desenvuelve en ese fútbol base del FC Barcelona, ¿no? Y también te digo que menos mal, vamos a dedicarnos a lo que sabemos, que es comentar, que es contar las cosas. De momento estamos contando una derrota momentánea del Athletic, pero que va a intentar hasta el final que no sea así. Tenemos 7 minutos más lo que decida añadir el colegiado y zazpi minutu gehiago ditu aurretik, luzapena ere badaukagun hemen San Joan Despin, Estadi Johan Cruyff zelaian, Barsak bi Athleticek bat, ondo aurre hartu dio Aronek, Urri Irizarri presioan, alboko sakea izango du Barsak, eskuinegaletik, hortxe jarriko du martxan, Landry Farrek, hemen gizon honek, irudietan, taldekiaren bila, ondo hartu dio aurre Telmo Zarandonak, eskerregalean Asier Jorkek esan duen moduan, Simon García areatikat, baloi hori jasotzeko, Goitz Hernández ere baita baloiari irtera emateko hortxe erdian sartu da, Alex Carrilek burua altxatu oso gertu izan du Shane Kluivertek baloi hori lapurtzea, eta orain erasora dator Asier Torres eskuinegaletik zelairatu berria, ondo Aron Jakobis Bili, Hungariarra, hori urruntzeko Juan Hernández, luelgo aurrelariak, baloia mantendu, baina falta egin diote, ala direzio du epaiak, Betza mantenduko du, FC Barcelona, kementxe errepikapena, ondo mantendu du baloia Juan Hernándezek, falta jaso ostean, eta baloia bere taldeari dagokio Tomas Márquez, Kataluniarrak, eskuinera egin du, hortxe dator erasora FC Barcelona, hirugarrenaren bila, quiere sentenciar el Barça, intenta por el costado derecho, es Kim Jung-jen, juega con Arnau Prada se la devuelve a Kim, el disparo y al larguero, el rechace de nuevo, ¿para dónde? Simón García, sigue el peligro, fuera, el tercer intento, en este caso de Arnau Pradas, se marcha fuera, hiru aurkera jarraian izan ditu FC Barcelona, baloi bat bidali du Langara, hemen ikusiko dugu errepikapena, Arnau Pradasek Kim Jung-jenti eman dio baloia, Juan Hernándezen jaurtik eta bortitza Langara, aldaratzea Shane Kluivert jaso du, geldik eta itzela egin du Simonek, eta berriro kapitainaren saiakera eskerrez, Arnau Pradasek egindako jaurtik eta alegia, kanpora joan da,
Minutoa dia izan da, baina berriro Atletike berdinketaren bila joateko moduan dago, ala ere baloia galdu dute Adrian Esteberen mutilek, Asier Torresek ez du unak zurtzaiz aurkitu eta hortxe dago Eman Kospo. Kospok Tomas Marquez aurkitu du, erdilariak barrutik, hortxe dago Kim Jung-jent, guarda erdia eman eta ondo Juan Hernandezekin, Juan Hernandezek jaurtik eta egin dezakeare hartzean 18 zenbakidunak, berriro aldaratzea beretza da, ala ere ondo jaso du baloi hori Ander Ezpeletak, Ezpeleta eta Pablo Martínez. Pablo Martínezek ondo atera du jokaldia, eskerretik orain arriskua egon daiteke, erasora datore Atletik, Hugo Fernández de Castro, baloi aldatu, hortxe Asier Torres, Asier Torresek ez du kontrola egitea lortu, irriste egin du 12 zenbakidunak, eta lapurtu egin diote baloia, dator erasora orain Barça, lurretik bi jokalari, Uri Irizarrek falta egin du, ala adierazi du epaileak, falta cometida de Uri Irizar sobre Alexander Balton. Se quejan ahora los jugadores del Barça, intenta poner un poquito de paz el colegiado, vemos aquí la acción repetida, la falta es clara. Pero bueno, hay que cortar también estas posibilidades de contra, ¿no? Sí, sí, está claro. Además, bueno, minuto 86, el desgaste es importante, el equipo no le está perdiendo la cara al partido, está yendo a por ese gol del empate, lógicamente asumiendo riesgos. El Barça también está teniendo ocasiones para sentenciar y partido abierto y a expensas de que todavía pueda llegar alguna oportunidad para lograr ese empate, ¿no? Por lo menos vamos a ir a por ellas, como por ejemplo en esta jugada que recupera el Athletic, puede haber peligro, atención que viene a la contra con 3 efectivos el equipo que dirige el flanquillo Adrián Esteve, no consiguen entenderse entre los protagonistas de la acción ofensiva, la pelota que llega mansa a los dominios de Aaron Jakovich-Vili, que juega en corto, Tomás Marquez, Marquezek barrutik, Kim Jung-jent aurkitu du, hementxe Eman Kospo, Suitzarrak, Andres Cuencarekin, Cuenca buru altxatu eta eskerrera hortxe dago Alexander Balton, atea itxiko dio Asier Torresek, barrutik Jan Virgili, Atletikek baloia berreskuratu du, arriskua egon daiteke Adi, ari hartzean unak sustaiz, ja urtik eta egin du eskerrez, ondo itxi diote bidea ala ere aldaratzea, Ander Ezpeleta jaso du eskerrez Donostiarrak, Ariara bidali nahi zuen baloia aldaratzea jaso du Alex Carrilek, Iruñeko erdiko atzelariak, barrutik Uru Irizar aurkitu du, Irizarrek eskerrera ondo zabaldu du jokoa, Adi arriskua egon daiteke hementxe Hugo Fernández de Castro, baloia erdiratu nahi du, ala ere atzera egin du Ezpeletarekin, Ezpeletak Ariara bidali du baloia aldaratzea, Barçarentzat izango da ondo aldendu dute arriskua, baina orain Atletik erasora argi eta garbi berdinketaren bila, Pablo Martínez, Arabarrak eskuinera, hortxe dator Oier Unamuno, erasora kapitaina erdiraketa egin du eta atzealdean eman dio Asier Torresi, pena izan da, ateko sakea izango du Barçak bere alde, baina bueno, jarrera ona dauka Atletik, Atletikek, ez da Asier berdinketaren bila doia, ez da gaitzakiarik. Eso es, taldeak ez dio arpea galdu partidari, berdinketaren golaren bila, ausartak, normala denez arriskua hartzen, baina taldeak erakusten ari den itxura oso ona. Eta oraindik minutu terdi falta zaigu amaierara iristeko, ziurrenik luzapena izango dugu, 3 minutu gutxienez, aldaketengatik eta golengatik. Beraz, zergatik ez amestu berdinketarekin hementxe Atletik baloia berreskuratuz, ona da baloia hortxe aldaratzea, ez du jaso azkenean Asier Torresek, eta orain kontraerasoa egin nahi du Jan Virgilik, baina ondo, Oier Unamunos, jokalari puska dugun gure kapitaina, oso gaztea da, baina veteranoa dirudi, ez da? Bai. Erasora Atletik eskerregaletik orain erasoan, Adrian Esteberen taldea, hortxe dator Hugo area barrura, jaurtik eta egin dezake penalti puntura sartu du baloia, ez du asmatu hor bere egitasmoan, ala ere ondo jaso du Pablo Martínezek aldaratzea, Ander Ezpeleta, baloia arera dator, luzea da, ondo jaso du Uri Irizarrek, Oier Unamuno eskuinetik dator, erdiraketa ona da, ez da iritsi unak zurzaiz, berriro aldaratzea Atletiken alde hortxe borrokan Uri Irizar, azkarrago ibili da Jan Virgili, que cruza la divisoria, coge la moto el 7, quiere marcharse de su par, bien Urizar en labores defensivas para por lo menos rebañarle esa pelota, cae al suelo y que parece además que nos corresponde porque se está quejando el jugador del Barça, vemos aquí la acción repetida, que listo ha estado Ur, le ha dado el balón, no sé si la ha rozado, pero bueno, la cuestión es que es para nosotros y punto, y seguimos atacando. Gainera baloratzeko defentsiboki egin duen erretorno hori.
eta 80. minutua bete da, ea luzapena ikusteri daukagun. Hementxe hasi da erlojua aurrera egiten, Farrek dauka baloia eskuinegaletik, hementxe erasoan Barça Arnau Pradas, Kluiberten bila, zein Kluibert, Alex Carrilen aurrean, Kluibertek arriskua darama, atzean utzi du baloia, baina aldaratzea jaso du Juan Hernandezek eskerrez, ondo Simon geldik eta beste bat eginda, Juan Hernandezen saiakera, deus estatu du eta Atletik erasora azken abagunaren bila, hortxe Asier Torres korrika, baina azkarrago ibili da Eman Kospo, Suitzarra, barrutik Tomás Márquezen bila, Tomás Márquez que avanza con la pelota controlada, cruza la divisoria, el balón que le cae a Juan Hernández, combina con Farré, no hemos podido ver el tiempo añadido, pero intuimos que van a ser 3 minutos más por lo menos. Juega por dentro Jungent, puede haber peligro Saint Kluivert, no consigue alcanzar esa pelota, el menor de la saga de los Kluivert, se la lleva Oyer Unamuno que despeja, urrundu egindu arriskua, kapitainak, ala ere ez dago taldekiderik, Areiroaren zelaian, hortxe zetorren korrika Asier Torres, ala ere azkarrago ibili da, Andrés Cuenca, Tomás Márquez, berriro Márquez jaso du baloia, atzean Eman Kosporekin, pare bat minutu ditugu oraindik, zergaitik ez amestu, hortxe Atletik presioan, buruz berreskuratuko dugu baloia, ondo Telmo Zarandona, Simon Garziarekin buruz, jokatu, Simon Ariatikat, atezainak, Pablo Martinezekin, hortxe Saint Kluivert presioan, luze joko du orain atezainak ez azkenean birritan pentsatu, eta bai eskuinerago, hortxe dago Asier Torres, bularrez kontrola, ondo, unak Zurzaizen bila, badator erasora Urizar zelai erdirantz, hortxe ezpeletaren bila, eta errematea egindu oso urrutitik Arnau Pradasek, aurritatuta zegoela aprobetxatu zatezaina, ez du asmatu eta Atletik entzat da, jabetza, 2 minutu jokatu ditugu luzepenetik, oraindik aukerak ditugu berdinketaren bila joateko, luze baloia Alex Carrilentzat, orain aurrelari moduan gure erdiko atzelaria, guztiarekin berdinketaren bila, como se suele decir, la desesperada, bueno, a ver si cae alguna, vamos a intentarlo, ¿no? Sí, Asier. De hecho es la tónica que ha tenido el equipo desde que se ha visto por detrás, ser valientes, ir a por el partido y tratando de meter ese gol que permita seguir vivo en la eliminatoria. Sigue intentando hasta el último instante el Atlético, aunque ahora la pelota corresponde al Barça, es Tomás Márquez que se gira sobre sí mismo, no se entiende con su compañero, va a ser saque de banda para el Atlético, alboko saque izango du Atletikek, azken abagumnearen bila, Adrián Esteberen taldea, 3 minutu jokatu dira luzapenetik, Simon García Ariatikat, luze joko du, eskerrez Nafarrak, bere taldekide baten bila, eskerrean hortxe, Hugo Fernández de Castro, aurre hartu dio Farrek ez du kontrola egitea lortu, ala ere azpeleta izan da, baloia jotzen azkena, alboko sakea izango du Barsak, eta Barsak orain partida amaitzea nahi du, hemen motzean jokatuko duela dirudi, eta partida norgehiagoka amaitu dadin, azkarren, ez da, Asier? Bai, normala ja, minutu honetara iritsita, bera... Adi, barkatu, Adi, ez da iritsi oso gutxigatik, Asier Torres, pena, hortxe zetorren baloi horretara adibili da, Aron atezaina, oso gutxigatik ez da iritsi, 12 zenbakiduna, hortxe, ez dute ondo elkar ulertu atzelariaren eta atezainaren artean, eta ahí, es la del pillo, ha ido ahí con todo, casi, les damos un susto. Vamos a ver aquí la acción repetida, el balón atrás peligrosísimo de Balton, y ha tenido que salir, pero vamos, que por muy poquito no llega, sí, Asier. Ha sido una pena, como hemos comentado antes, Asier es un jugador muy rápido y una pena que por muy poquito no puede llegar a esa acción. Y una pena también el final del partido, amaitu da partida ezin izan du Atletikek aurrera egin kopan, gazteen mailako kopan, 2-1 nagusitu da gizon honen taldea, Juliano Beletiren taldea hemen irudietan baita ere, Adrián Esteve eta bi taldeetako jokalariak elkarri bostekoa eman da, itxura ona eskaini du Atletikek, aurre hartu du markagailuan lehen zatian, baina 2 minututan jarraian buelta eman dio neurketari Barsak, Asier York, zure analisia partidari buruz, ondo aritu da taldea, pena izan da, baina aurrera jarraitu behar dugu, eta formatzea, jokalariak ezitzea da gure buru, ezta? Pena bat izan da emaitzaren aldetik, gainera hori, minutu batean
bi gol hartuta markagailuan arretik zijoanean taldeak, baina bueno, taldeak egindako partida oso nahi izan da, emandako itxura oso nahi izan da, da ezin dugu ahaztu, begirunea epeluzan jarrita egon bar dela, da jokalarien formakuntza prozesuan, azkenengo etapa horietan dauz, baina ez dugu ahaztu behar, oraindik formakuntza prozesuan daudela, da helburua ahalik eta urrunen iristea da nik uste horrelako eszenarioetan da onelako esperientziak bizi izan da, beraien prestakuntza edo formakuntza prozesu horretan oso aberasgarria izango da, ez? Por supuesto que damos la enhorabuena al vencedor, en este caso al Fútbol Club Barcelona, que accederá a la Final Four que se jugará entre el próximo 12 y 16 de marzo en Villanueva de la Serena. También se felicitan los jugadores de ambos equipos. Deportividad, ante todo, ha sido un partido muy deportivo, como siempre lo demostramos también en nuestros valores del club, así que así continuará siendo. Nosotros también, que nos vamos a ir marchando, recordando la cita: el próximo miércoles estaremos aquí de nuevo en directo para vivir los cuartos de final de la Premier League International Cup, un torneo sub-21 en el que el Athletic ha avanzado a los cuartos de final y en el que se enfrenta al Brighton inglés, equipo también de la Premier en la máxima categoría. Un duelo interesante, una competición atractiva, Asier York, también para vivirla, ¿no?, aquí en YouTube Athletic, cuando vemos también a los aficionados del Athletic pues correspondiendo el esfuerzo, agradeciendo el apoyo, los jugadores a sus aficionados, serán familiares, suponemos, pero bueno, ahí están también al pie del cañón, lo que decíamos, otra importante oportunidad para vivir un partido bonito, ¿no?, es la que tenemos la semana que viene. Sí, otra competición muy interesante, oportunidad de ver a los jugadores en escenarios diferentes a los que no están habituados a competir, y riqueza en ese proceso formativo que ayude en la formación de esos chicos, ¿no? Beraz esan dakoa, eskerrik asko Asier York, lezamako langilea, hemen izateagatik, hau zure etxea da, beraz nahi duzunean hementxe izango gaituzu zurekin iruzkinak emateko, plazera izan da, eta mila esker, jarraitu lana hain ondo egiten lezaman, eta esan dakoa, nahi duzunean bueltatu gurekin. Eskerrik asko, Miguel, plazer bat izan da zuekin guztiekin egotea. Eta gu, datorren astean itzuliko gara, datorren azkenean Premier Leagueko partida izango dugu, 21 urte zazpiko Premier Leaguekoa, ordura arte zoriontsuak izan, arratsaldeon, eta eskerrik asko zuen arretagatik. Athleticek ez du aurrera egin, baina bizitzak aurrera errai, beraz zoriontsuak izan, eta arratsaldeon, gero arte, agur!